Egun on guztioi, muy buenos días a todos y todas. Good morning everybody and welcome. Lehenik eta behin, mila esker guztioi zientzialari eta ikasleen arteko topa DIPC zientziarekin solasean 6. edizio honetara etortzeagatikan. Para darnos la bienvenida como anfitrión está con nosotros Gorka Martínez, director de la Fundación BBK, a quien cedo la palabra. Mesedez, Martínez jauna. Egun on guztioi. Buenos días a todos y a todas. Bienvenida a esta sala BBK en la que me gustaría... Ongi etorri BBK areto honetara, espero dut etxean bezala sentitzea guretzat, plazer bat da. Areto hau hain beteta ikustea, gazte jendez beteta ikustea, erabat prest hemengo hausnarketak entzuteko. Bi aditu handi dauzkago hemen gau, Cohen eta Judy eta Juan Ignacio Zirak, eta beste handi batekin batera jarduko dira, bi horiek Donostia International Physics Center reko Pedro Miguel Etxenikerekin hain zuzen ere. Nire erakundeari zenean, formakuntza, ikaskuntza, irakaskuntza beharrei aurre egitea dagokigu, zu bezalako gaztengana heltzea. Zergatik egiten dugu hori? Oso modu sinplean adierazteko, sinetsita gaudelako zuen formakuntza eta espezializazioa hobetzen baldin badugu, guztiok aterako garela irabazle gizarte garen aldetik, horrela ekonomilari, zientzialari, mediku hobeak izango ditugulako. Ez dizuet azalduko gure gizarte ekintza arloan zenba gauza egiten ditugu asko eta asko baitira. Baina inoiz Brinasen edo Sukarrietan egon baldin bazarete, edo Arte Eder Museora abiatu baldin bazarete, Guggenheimera, jakintzazue horiek guztiak BBKaren bitartez eginak direla ekimen horiek guztiak. Gure lehentasunetako bat da, gure gazteak alik eta ondoen prestatuta egota. Behar bada Erasmus dirulaguntzei buruzko berri bat jasoko zenuten. Berri horrek zioen aukera gehiago egoten direla lanpostu bat lortzeko kanpoan Erasmus egonaldi bat egiten duten hoiei begira. Tira, guk urtero aukera hori ematen dugu, Europar Batasuneko ikastetxe ezberdinetan ikasketak egiteko. Baina ez ditugu Erasmus dirulaguntza bakarrik eskaintzen, baita bestelako ikerkuntza bekak, enpresatan praktikak egiteko, master ikasketak egiteko, eta azken batean, urtero 100 gaztek beraien formakuntza hobetzeko aukera izaten dute BBK beka hoien bitartez eta oso harro gaude horretaz. Ez daukat inolako zalantzarik zuek oso gazte informatuak zaretela, eta jakingo duzue, edabideetan ikusita, enplegu kontuak oso zailak daudela, oso gaizki daudela une honetan. Gazte asko abiatu dira atzerrira hemen lanposturik lortzen ez zutelako. Tamalez da hori horrela, eta horregatik ardurarik dugun guztiok horiek egiten saiatu nahi genuke. El desarrollo de nuestro país requiere de personas... Gure herriaren garapenak zuek bezalako gazteak behar ditu, horregatikan profesional ondo prestatuak izatea nahi genuke, eziketa berezitu bat eskuratzea nahi genuke. Horregatik eskatu nahi dizuet gogorrekiteko, saiatzeko bakoitza zuen esparruan, horrela gure gizartea ere hobetzeko bidean jarriko baitugu. Horretarako ikerketa sustatu behar da, jakintza partekatu behar da, eta gaur horretarako hemen fisiko handi batzuk dauzkagu, disfruta ezazue, goza ezazue. Mila esker. Topaketa hauek bere lehenengo ediziotikan DIPC-ren patronoa den Eusko Jaurlaritzaren babesa izan du beti. Gaur, ekitaldiari behar den sarrera emateko, Itziar Alkorta Unibertsitate eta Ikerkuntza Sailburuordeak hitz batzuk eskainiko dizkigu.
Mesedez nahi dezunean. Egunon eta ongi etorriak zientziarekin solasean jardunera. Eskerrak eman nahi ditut lehendabizi. Eskerrak zientzialari gonbidatuei, Euskal Herrira etorri eta gurekin goiz hau partekatzeagatik. Thanks to Professor Sirac from the Max Planck Institute Foucault. Eskerrik asko Sirac irakasleari, baita Tanutxi irakasleari. Bihotzez, Donostia International Physics Centerren gure nazioarteko ikerketa zentro hoberenaren zientziarekin solasean antolatzeagatik behin berriro. Eta honekin badira 6 edizio. Eskerrak eman nahi dizkizuet bereziki zuei, ikasle irakasleoi gaur gurekin izateagatik. Eta zientziarekiko zaletasuna erakusteagatik. Irakasleek duzuen ardura eta sensibilitate honek asko esaten du gure hezkuntza sistemari buruz eta bertan lan egiten duzuenen sensibilitate eta konpromesuari buruz ere. Eskerrik asko bihotzez. Ikastetxe eta institutuetako ikasleak zaudete gaur hemen. Gustua ematen du zuek hemen ikusteak. Uste dut gaur egun importantea izan daitekeela zuentzat. Izan ere, zuetako asko, hasiko zen dagoeneko pentsatzen eta etorkizunean nik zer egin behar dut. Zer izango naiz? Nondik nora joko dut nire ikasketekin? Agian, gaurko gure gonbidatuak entzunez eta beraiekin solasean zientzialaria izateko grina piztuko zaizue. Aukera baliatzeko eskatuko nizueke. Eta gure gonbidatuei ongi entzuteko. Benetan diotsuet, gaurko aukera ez dela egunero gertatzen. Zientzia ibilbide ederra da. Bide gogorra, askotan arantzaz josia, baina ederra. Eta batez ere, poz handiak ematen dituena. Zientzialaria izateak ahalegina, pazientzia eta pasioa eskatzen du. Orduak eta orduak eman behar dira, ideia edo kontzeptu baten atzetik, naturaren obserbazioan, edo konplexuak diren fenomenoak arakatzen. Baina ahalegin horren ordaina benetan da desiragarria. Naturaren ikuspegia aldatu alizatea. Gizarte fenomenoak eta azpi tendentzia handiak hobeto ulertzea. Gure mundu ikuskeran sakontzea. Ez dago hori bezalako beste ezer munduan. La ciencia es método, es rigor, es lógica, pero también es intuición, imaginación. Logika, baina baita irudimena ere behar da zientziari aplikatzeko. Azken batean abentura bat da zientziaren ibilbide hori. Eta gure gaurko gonbidatuak protagonistak dira zientziaren abentura horretan. Gauza berriak aurkitzerakoan, bide berriak eraikitzeko, aldaketak eragiteko munduaren gure ikuskeran. Azken batean, beraiek jakin mina dute abiapuntu. Benetako jakin mina, sakoneko jakin mina. Bestera batera esateko, gauzak ezagutzeko, aurkitzeko gauzak, inoiz amore eman gabe. Zientzialariaren jakin mina, oinarrizko ez konformatze horren iturrian dago ikuspegi baikor bat. Zientzialariak berezkoa du baikortasun hori. Se lanzaron al ejercicio intelectual de descubrir y explicar. Beti jarraitzen dute saiatzen, azaltzen, natura zertan den, nola dagoen eginda, nondik gatozen, noragoa zen, baikortasun horrek inspiratzen jarraitzen gaitu, gaur ere, 21. mendean, ez gaitu inoiz utzi. Eta hori da gure balio handitako bat gizarte garen aldetik. Gaur, inoiz baina gehiago, uste dute, baikortasun hori aldarrikatu behar dugula,
entzuteko gogotsu abiatu zarete gaurkoan, baina baita galdetzeko gogotsu ere prest zaudete zuen galdera hoiek egiteko eta jakinminari erantzuteko. Eta jarrera horren aurrean, esan bezala, baikortasunez beteta gaude etorkizuneko bide kolektibo horri dagokionez. Aukera ona beraz gaurkoa ilusioz betetzeko eta kontzientzia hartzeko. Mañana, como nuestro Porque me parece que va a ser cañero. etorkizuna. Eskerrik asko. Eskerrik asko Alkorta anderea hitz ederra hauengatik. Eta besterik gabe, vamos a dar comienzo al encuentro. And for that, let me just give a welcome to our prestigious guests. We have with us Professor Cirac, Professor Claude Cohen-Tanucci, and as well as Professor Echenique. I go now? If you want. Yeah, but Pedro zurea da hitza nahi baldin the baduzu. microphone. Ok, bai, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin ongi etorriak, eskerrik asko, etorri zareten guztiak, eskerrik asko ikaslei eta eskerrik asko ere bai irakaslei. Ba, zuei gabe ez genuke zer egingo, orduan benetan eskerrik asko. Eskerrik asko baita ere Itziar Alkorta Andreari, bera gaixo dago, zukarakin eta hala ere alegina egin du ona etortzeko eta diskurso edo itxaldi txikitxo bat, baino ederra eta sakona egin du. Agradecimiento a Euskampus, que también nos ayuda en este esfuerzo. Euskampusi ere eskerrak ematen dizkiogu. Resume estas jornadas, ¿no? Que lo que nosotros queremos es transmitiros que la ciencia no es un conjunto congelado de dogmas o de duro método, sino que también aventura intelectual humana, que además en los últimos años ha cambiado la concepción del mundo en que vivimos y de nosotros mismos. Es quizás la obra colectiva, cultural más importante de la humanidad. Y para apreciar esto, nada mejor. Zientzia oso garrantzitsua da. Esa pasión por el conocimiento. Zientzia eta Los profesores Cirac y Cohen-Tanucci, Ignacio y Claude. Cohen está anunciado por ahí en las puertas, pero es otro Cohen, ¿no? Es otro. No sé. Entonces, agradecimiento a los dos profesores que siempre responden a la llamada del DIPC con entusiasmo, vienen aquí y participan. Igual estáis preocupados los estudiantes, pues les vamos a entender, estas eminencias, los veis como distantes. Yo os digo a los estudiantes que ahora os veo un poco asustados y tensos, que vais a salir relajados y entusiasmados. Una apuesta que os hago, ya sabes que los vascos somos de apuestas y cuando nos vayamos os preguntaré si ha sido así. Presentarlos es muy breve, la presentación es muy fácil. Profesor Cirac, Premio Príncipe de Asturias, dirige el Max Planck de Múnich, es Premio Wolf, que es la antesala del Premio Nobel, y el profesor Cohen-Tanucci no necesita estar en que es Premio Nobel. Probar primero este solo, a ver si os va bien. Porque es que igual es el enlace con el otro que está poniendo. Y si no lo cambiamos luego. Salen inmediatamente. Cirac, Cohen-Tanucci. El libro de Cohen-Tanucci no es un libro más de física cuántica, es el libro. Veamos ya 2 libros y vamos por el tercero, que lo va a acabar si le... Hirugarren liburua, konbentzitzen badut behintzat, Donostian bukatuko duela uste dut. Bueno, ez dut uste askoz gehiago esan behar dudanik, baina datu bat emango dizuet. Gaur Donostian kongresu bat dago, ontologiako kongresu bat, eta hor mundu zabaleko espezialista asko bildun dira, filosofia, gizakia... Bueno, beraiek DIPZ-era etorri ziren laguntza eske,
zera nahi zuten, bi irakasle ekartzen laguntzea, izenak beraiek eman dizkiguten, ez? Bere zirak eta koentan utzi. Eta orduan guk esan genuen tira, lagun ditugu, eta horregatikan Ignacio gaur hemen parte hartzeaz gainera arratsaldean han parte hartuko du eta Klodek bihar egingo du. Beraz, filosofoek gero eta gertuago daukate egiaren lan horretan edo zein kasutan. Nik uste dute onena izango litzatekeela beraiei hitza ematea. Lehenik azal diezaguten nola iritsi ziren hontara, osea, nahi dutena esan dezatela, baina, bueno, pixka bat beren pasioko, beren bizitzako grina zein izan den, eta gero bai, gero galderak hartzen hasiko gara, bueno, lehen galderatxoren bat, pixka bat abian jartzeko, gero kafetxo bat hartuko dugu, argazkiak egiteko, bereiekin hitz egiteko modu informalean, eta gero itzuliko gara, eta ordu bat aterdira arte galderak egiten jarraituko dugu. Ordu horretan abiatu beharrak gara, areto hau beste zerbaiterako behar baitute, garbitu eta barre inberda daukate, baina tira gainera ondo datorkiu, bestela ez genuke inoiz bukatuko, nire eskarmentuaren arabera, hasieran pixka bat kosta egiten da abian jartzea, baina gero parte hartzen kopurua handia izaten da, inok ez du bukatu nahi izaten, ez da hirugarren galdera handi horretarako ere, alegia, sailburu ordeak esan du, zientziak laguntzen digula ezagutzera, grekoen baikortasun hartatik abiatuta, mitoari uko egin eta arrazoiari heltzeko, jakin nahi dugu nondik gatoz eta nora goaz, baina euskalduno badugu hirugarren galdera bat, alegia nora goaz bazkaltzera, ezta? Hori da hirugarren funtsezko galdera. Bueno, hori ordu bat aterdian erabakiko dugu, erabakia daukagu jada, eta orain bai Klodi emango diotitza. What about you asking where we You are are going? No. Yeah, I'm asking you to speak about your life, how you come to science, a summary like usually we do. Zure bizitzari buruz hitz egiten nahi dut 5-10 minutuko laburpentxo bat, nolako izan zen zure ibilbidea, nola heldu zinen zientziara? Ikasketa klasikoak egin nituen, grekoa, latina, frantsesa, matematikak noski ere ikasi nituen, eta fisika ere bai. Institutuan ez duen fisika gehiegirik ikasi, baina geroago bizitzan aurrera egiten nuela, matematikekiko interes handia piztu zitzaidan eta matematikak ikastea erabaki nuen. Baina Parisen egon nintzenean, Ekol Normal Superior izeneko ikastetxe baten ikasten egon nintzenean, nire fisikako irakaslea hain zen ona, oso irakasle oso ona zen, bazirudien olerkiak irakurtzen ari zela fisika irakasten zuen bitartean. Fisika atomikoa jolas baten moduan planteatzen zuen eta ideia oso interesgarriak proposatzen zizkigun. Niretzat hain interesgarria izan zen, erabaki nuela aldatzea eta fisika ikastea. Eta beraz, horrelako arrazoiengatik eta horrelako gertarengatik sentitzen dut oso eskerrona. Pertsonak ezagutzen ditudanean bere esparruarekiko edo bere arloarekiko pasio handia sentitzen dutenak. Benetan pasio horrek eraldatzen duelako zure ikuspegia eta horrela hasi nintzen ni fisikaren arloan jende oso onarekin aurrera egiten jarraitu nuen, fisikaren bidean, irakasle aritu nintzen ere denbora luzaroan. Nire ustez ikerketa zientzian oso garrantzitsua dela ere, eta irakaskuntza ere bi esparru horiek lotu behar dira. Zerbait ulertzen duzunean, plazer handia delako bestei azaltzea zer ulertu duzun. Nik zientzian egin dudan bidean saiatu naiz beti ikerketa eta irakaskuntza bateratzen. Hori ere oso garrantzitsua da, zerbait irakasten duzunean, saiatzen zarenean zerbait simplifikatzen, normalean ideia berriak sortzen baitira ikertzen jarraitzeko. Eta ikertu gabe, irakasten aritzen bazara denbora baten buruan, irakaskuntza maila zaharkituta geratzen da, dagoeneko ez zaudelako kontaktuan zientziaren aurrera bideekin. Beraz, horiek dira nire bizitza zientifikoko alderdi garrantzitsuak.
Lehenik eta behin pertsona bikainak ezagutzea, esparroko pertsona bikainak, ikasle onak izatea nire laborategian. Alfred Kislek irakasleak Nobel saria irabazi zuen 1976an, eta nik 1997an lortu nuen Nobel saria. Niretzat plazer handia izan zen duela 2 urte, nire doktoretzako ikasle batzuek Nobel saria ere jaso zutenean. Beraz, 50 urtetan ezagutza asko bildu dugu gure sailean, eta horrek erakusten du ikerketa epe luzerako egiten den zerbait dela. Horrexegatik saiatu behar gara ikasleak akulatzen eta transmititzen guk sentitzen dugun pasioa. Horixe nahi nuen esan. Thank you very much. And now, Ignacio. Todos, es un placer estar aquí. Plazer bat, hemen egotea aurrekoetan bezala, horregatik eskerrak eman nahi nizkieke antolatzaile DIPC-ri ere bai, aukera mateagatik, zuekin bat egiteko aukera mateagatik. Ni fizikaria naiz, katalana, Manresan jaioa, Bartzelonatik gertu dago nire hiria, orain dela 50 urte jaio nintzen. Aita katalana du, Reusekoa, eta ama berriz Nafarroa. Gipuzkoako mugan dagoen herri txiki batekoa. Guraso ez hitz egiten dut, ze beraiek eragin handia izan zuten nigan, institutuko irakasleak ziren, batak matematika eta besteak grekera irakasten zuten, eta esango nuke horrek eragin handia izan zuela nigan, greko ez hitz egiten zuten, baina nola nahiren errebelde xamarra nintzen. Hasieran matematika gustuko nituen, grekera ez hainbeste, letrak ez hainbeste, baina nik izan nahi nuena zen ez zientzialaria, baizik eta arkitektoa. Nik eraikinak egin nahi nituen. Eta nire ikasketetan oztopo bat sortu zen, izan ere, 16 urterekin jakin bai nuen arkitekto izateko marrazten ikasi behar nuela, ez da, marrazkilari ona izan behar nuela, eta ez bakarrik matematikari, edo matematikak eta zientziak bakarrikan, ez ziren menderatu behar. Eta, bueno, ni oso marrazkilari txarra nintzenez, ingeniari izatea erabaki nuen, baina 18 urtera iritsitakoan, ez dakit, aldatu egin nintzen, ez da? Behar bada jabetuko nintzen gauzak ulertzea gustatzen zitzaidala, sakoneko galderak egiten nion nire burura, nondik gatoz, zer ez egina gaude? Eta orduan bai erabaki nuen fisika ikasketa ekitea. Handi 2 urtera, oraindik ez bainengoen ziur, gurasoek esaten zeten adibidez arriskutsu xamarra zela fisika ikastea, behar bat tokatuko zitzaidala, institutuko irakasle izatea, eta horretarako oso ondo zeuela, baina hori gustuko ez baldin manun, behar bada aukera gutxiago izango nituela. Tira, orduan erabaki nun, aldi berean ingenieritza ikastea, fisika ikasketa bukatu nituen, eta 3. urtean orduan bai nolabaiteko bihozkada bat etorri zitzaidan, ez? Fisika kuantiko ikasgai bat hartu genuen 3. urtean, entzun da naukan egon bazegoela horrelako zerbait, oso zaila zela arlo hori, galdera filosofikoak zeudelan inguruan, matematika osagai bat ere bazutela, eta horrek bultzatu ninduen fisika kuantikoa ikastera. Me dio flechazo y ya luego Fletxazo horren ondorioz, esan bezala fisika kuantika ikasi nahi nuenez, fisika teorikoa ikasi behar izan nun, Madridgo Complutensean, eta hor bidean gelditu ziren ingeniari ikasketak, ze ikerketan abiatu bai nuen. Austriar fizikari bat ezagutu nuen, Peter Toller, orduan estatu batuen zegoena, sortik gara izan zen, eta bera gonbidatu nuen berarekin Boulderera joatera, Coloradora, estatu batuetara, beraz, eta beste sorte handia ere izan nuen. Soleren lanaren parte batan zegoen, fizikari esperimentalak ari ziren lanean bere lan lotutako gaietan, eta handik urte batzuetara Nobel saria eman zioten talde horri,
osea Einsteinen kondensazioa deritzon horrengatik, eta baita bigarren sari bat ere. Zer esan nahi dut horrekin guztiarekin? Lan asko egin nuela, baina zorioneko ere izan nintzela jende harrigarri aurkitu bainuen bidean. Eta horia, zalantza guztik sartu ziren, orduan bai argi izan nuen, zientzia lan egin nahi nuela, fisikaren arloan. Konturatu nintzen oso gogorra izango zela, asko ikasi behar zegoela, azteko lenguaia bat ikasi beharragen neukala, matematikaren lenguaia horretan oinarritu. Beraz, hortan bai buru belarri hasi behar izan nuen. Baina, baita ere, konturatu nintzen hori egiteak, lenguai hori ikasteak bazuela onurarik ere, izan ere gauza berriak ikasten hasi bai ginen. Horrek aukera ematen dizun, nolabait arlo berrietara, eremu berrietara sartzeko, beste eremuetan abiatzeko, eta hortik aurrera bai, dudarik gabe, fisikaren arloan hasi nintzen. Nik sentitzen dudan grina horren berri eman nahi dizuet, hori transmititu nahi dizuet nolabait. Eta gorazi baita ere, orain 30-35 urte, zuek gaur zaudeten leku horretan berean nengoela, eta beti pentsatzen dela, Jesus, haze suertea daukan horrezten atokian dagoen horrek, ez da nien naiz inoiz horrelakoa izango. Batira gaur ni hemen nago, eta nire lankide asko unibertsitateetan, ikerkuntza lanean ari dira, eta oso gustura gainera. Entonces, después de estas breves y hermosas Parte hartze labur eta eder hauen ostean, orain norak esango digu nola funtzionatuko dugun. Galderekin hasiko gea, como ha explicado Pedro al principio, vamos a empezar con el turno de preguntas para romper un poquito el hielo. Vamos a arrancar. Hasiko gara galderekin, oso labur, azalduko zein den mekanika. Baduzue galderen zerrenda, aurretik bidali. Asko errepikatuta daudela. Orduan, guk egin deguna izan da, filtro bat bezala egin eta aukeratu galdera batzuk. Aukeraketa horretan ikastetxe bakoitzetik gutxinez galdera bat badago aukeratuta. Horrek nahi du esan, denok daukazuela aukera gero hemen zuzenean zuen galdera egiteko. Orduan, lo que hemos preparado, sabéis que hay 3 tipos de pregunta, biográfico, científico-técnico y una ya de tipo más general. Entonces, lo que hemos preparado son, con las preguntas seleccionadas, unos bucles aleatorios con los números. Entonces, yo lo que voy a hacer es, para cada tipo de pregunta que vayamos a ir escogiendo, martxan jarriko dut bukle hori, pantailan agertuko da zenbaki bat, eta horixe izango da zerrenda hortatikan aukeratutako galdera. Momentu horretan, galdera hori egin duen ikastetxea, pantailan agertuko da ikastetxearen izena, ikasleetako bat zutik jarriko da, mikrofonoa hurbilduko diegu, eta zuek zuzenean botako dezue galdera. ¿Argi? ¿Está claro? Bueno, pues yo creo que directamente con esto empezamos. Pedro, si te parece, vamos a empezar con una biográfica. Vale. Bueno, esto debería funcionar. A ver. Vale, sí. Número 28. Que corresponde a la ikastola Elkarrezi Bilbotikan. Mesedez Elkarreziko norbait, zutik jarri dadila, oso ondo, mikrofonoa. Irakurri galdera. Why did you decide? Zergatik erabaki zenuen zientzialari izatea, zuk zenuen ezagutza hori beste lanetan erabili beharrean, fisikako ezagutza hori ingeniari edo programatzaile gisa erabili beharrean. Okay, at the beginning, when I was in high school, like you, Gogoratzen dut institutuan nengoela, bigarren hezkuntza egiten, zuek zaudeten bezalaxe, nire ametsa zen medikua izatea, medikuntza ikastea.
nire instituto arrunta zen, nire lagun batzuk ingeniariak izan nahi zuten, baina zorionez nire matematika irakaslea oso ona zen, eta horrexegatik piztu zitzaidan matematikekiko grina, eta horrexegatik lehen esan dudan bezala, Ekol Normal Superioren ikasketak hasi nituenean, eta irakasle benetan berezi eta onura ezagutu nuenean, ulertu nuen niri erakartzen zidana ikerketa zela eta fisika zela, benetan interesatzen zitzaidana. Fisika azken baten ingeniaritzaren oinarria da, eta unibertsitatean nengoela interesatzen zitzaidan jakitea zer zegoen guk egunerokotasunean erabiltzen ditugun objektuen atzean, nola funtzionatzen duten, eta hortik jauzi egin nuen mekanika kuantikora. Gailu asko erabiltzen ditugu gaur egun, smartphoneak ditugu, telebista digitalak, eta horrelako gailu guztiek, sistema guztiek, funtsean mekanika kuantikoa dute, eta hori xeir interesatzen zitzaidan niri ezagutza eta ulertza mekanika kuantikoa. Eta ez da erraza, intuizioaren kontra doalako, ez da logikoa. Eta puntu horretatik aurrera ezagutu eta ulertu nuen mekanika kuantikoa, ikuspegi teknikotik eta teorikotik praktikora eta esperimentalera. Ingenieria izan nintekeen bai, baina azken batean nire ustez dena oso antzekoa da. Bizitzan momentu batean profesional bezala gure buruari galderak egiten dizkiogu, eta galdera horiei erantzun behar diegu, eta horixe egiten da zuzen ere ikerketan eta ikerketaren esparruan. Ingeniari bezala bai, behar bada galderak izango nituen nire ibilbide profesionalean, baina iruditu zitzaidan fisikaren esparruan askoz ere interesgarriagoak izango liratekela. Hala ere, nik gonbidatzen zaituztet zuen ezagutza areagotzera izatera deskubrimenduaren sentsazio hori delako benetan zoragarria, eta horrek bultzatu nagoelako niri ikerketaren munduan jarraitzeko. Eta baita ere irakaskuntzak lehen esan dudan bezala, horrek albidetzen delako gaztei azaltzea zer sentitzen dudan. Esperientziak erakutsi dit ikerketa fisikoak egin daitezkeela, bai ingeniaritzan, eta nik uste egin dezakeela, baina uste dut berak koentan nutik azaldu duen bezala fisika asko zera interesgarriagoa iruditu zait niri. Nahi dituzu gauza berriak ikasi, eta niretzat hori da desberdintasun txikia edo handia fisikaren eta ingeniaritzaren artean. Eta anekdota txiki bat azaltzeko, nik ingeniero aeronautiko izan nahi nuen, eta soilik 5 egunetan joan nintzen eskoletara, 6. fisikara pasa nintzelako. Eta ingeniaritzako irakasleek eskoletan esaten ziguten, ni fisika irakatsiko dut, eta ez zait interesatzen jakitea, ea ulertu dituzuen azterketako ariketak, soilik begiratuko dudalako, ea emaitzak ondo dauden edo gaizki. Ez daukat gehiagorako denborarik. Gero kimika nuen, eta kimikako irakasleak ere gauza bera esaten zuen. Esaten zuen, niri interesatzen zaidana da amaierako emaitza. Azken batean zure helburua izango delako lanean zaudenean hegazkin bat egitea eta hegazkina funtzionatzea, beraz garrantzitsuena da bukaerako emaitza hori. Eta nire sentsazioa zen ingeniari izateak ekartzen zuela ez prozesua ulertza, baizik eta emaitzak ematea arazoei. Eta geroago noski konturatu naiz beraien lana, ingenierien lana, ez dela soilik emaitzak lortzea, baina momentu horretan sentsazio hori izan nuen. Bueno, antes de continuar con las preguntas, se me ha olvidado comentaros, y esto es sobre todo para los que nos están siguiendo en directo desde streaming, que este año,
os podéis enviar vuestras preguntas, proponer las preguntas para nuestros invitados utilizando el hashtag topadipc14. Animatu, zuen galdera txiokatzera, eta bueno, amaieran, interesgarriren bat edo ikusten baldin badugu, hemen ere galdetu egingo genuke galdera hori. Vale. Bueno, continuamos. Vamos a, pues, por ejemplo, una de tipo general. La pregunta número 35, que es de la ikastola Urola, de Azkoiti Azpeiti. Ah, no, es de la ikastola Urola de Azkoiti Azpeitia, pero es de Bilbao. Por esa ikastola. Micrófono bat pasa, mesedez. La pregunta está dirigida a los dos invitados. Momentu honetan zer proiektutan ari zarete lanean? Ignacio, primero, ¿en qué proyecto estás trabajando ahora? Sí, bueno, en nuestro grupo estamos interesados en... Gure taldean konputazio kuantikoan dugu interesa, informazio kuantikoan. Zertan datza hori? Fisika kuantikoko legeetan oinarritutako ordenagailuak sortzea dugu helburu. Oso teknika zaila, luze emango duena da hori. Baina badira beste talde batzuk gai kuantikoen inguruan lanean ari direnak. Gure ohiko ordenagailu horiek baino askoz hobeto funtzionatuko duten beste ordenagailu batzuk ero badira, beste arlo batzuk ero badira hobeto funtzionatuko luketenak. Simulazio kuantikoaz ari naiz. Gure kasuan atomoekin, ioiekin egiten dugu lan eta lortu nahi dana da simulatu nahi dugun horren modura funtzionatzea. Horrela esperimentuak zuzenean egin ahal izateko atomoekin. Simulazio kuantikoan dihardugu beraz gaur egun. Can you have the translation of the question? In which project are you working now? No, okay. You know, during the Esan bezala, ze proiektutan ari zarete lanean oraintxe. Azken 10 aldietan lortu dugu zenbait prozesu abian jartzea atomoak argiaren bitartez manipulatze aldera. Dakizuen bezala, atomoek eta argiek duten interakzio hori ezinbestekoa dela bizitzan oroar objektuak nola ikusten ditugun jakiteko argia oso garrantzitsua da eta elkar eragin bat dago argiaren eta atomoen artean. Atomoi buruzko informazioa eskuratzen dugu gainera argia aplikatuz, mikroskopia optikoa erabili beharrean, adibidez. Zer gertatu azken 10 aldiotan? Argia erabiltzen ari garela atomoen gan eragiteko, beren ezaugarriak eta propietateak aldatu ahal izateko. Hala, atomoen abiadura mantsotu dezakegu, muga handietara heldu arte, oso baxuetara. Oso urrun joan gaitezke norabide horretan izan ere zenbat eta abiadura handiago, atomoak gehiago dispersatzen dira eta temperatura igo egiten da. Orain argia erabiliz atomoak hoztu egin ditzakegu radiazioa oprimituz eta horrela esan bezala abiada hori asko mantsotzen da. Atomoak horrela mantxotzeari esker mekanika kuantikoak eragin dezake, oso erabilgarri izan daiteke. Fizikan badakigu bi aldekotasun bat dagoela protoiak, elektroiak, partikula horiek guztiak lotuta daude zenbait uin batzuei. Eta zenbat eta baxuagoa izan partikulen abiada, ordun da, luzeagoak dira uin horiek. Horregatik, uin erraldoiak sor ditzakegu, oso temperatura baxuetan, eta hor bai, zenbait propietate behatu ditzakegu. Adibidez, interferentziak neurtu ditzakegu, interferometroa dauzkagu horretarako.
Eta horrela lortu dugu asko eta asko hobetzea interferometroen erresoluzioa, adibidez. Rotazioari buruzko neurketak eta bar ere asko findu dira. 1924an Einsteinek aurre ikusi zuen temperatura baxuetan atomo guztiek, baita bosoiek ere, salto egiten dutela, materia uin batera mikroskopikoa izango dena, noski baino mikroskopikoa erabiliz behatzeko modua izango duguna. Eta hor, milaka milioi atomo daudela. Bose Einstein kondentsatuak deitzen diegu hoiek. Azken urteotan, kondentsatu hoiek ez dira teoria hutsean geratu, lehen temperatura oso altuetan lan egin behar izaten genuen, eta horregatik kondentsatu horiekin lan egitea ezinezkoa zen, ez? Einsteinek aipatutako horiekin, Bose Einstein izeneko kondentsatu horiekin, baina azken aldiotan jabetu gara, temperatura oso baxuan laser izpi horien bitartez ozten ditugun horietan lan egin dezakegula. Ignaziok aipatu duen bezala, MIT-en 1985an zenbait lan talde abiatu ziren kondentsatu horiekin lan egiteko. Ze materiaren beste egoera batean kokatu baikara, beste era batera adierazteko, mundu berri bat zabaldu zaigu. Hori egiten duen zuzen ere fisikak. Aurkikuntza bate egiten da, eta orduan ate berriak irekitzen dira. Erronka berriei bide emango duten ate berriak. Eta hortik abiatuta gauza bera gertatzen da, beste ikerketa lerro bat zabaltzen dute. Bose Einstein kondentsatu hoiek galdera berri asko ekarri dituzte, eta aukera berri asko ere bai, badibidez konputazio kuantikoa. Atomoen propietate hoiei esker sistema berriak sortu ahal izan ditugu, fisikaren arloko sistema berriak. Eta gai hoietan ari gara lanean, une honetan, nire lankidekin batera, beste taldekin batera, materia ultra hotz horrekin. Agertzen den informazioan, ze hemen nik txuleta bat daukat. Lehenengo galdera elkarrezi ikastola oinatikoak zian, eta bigarrenak azpeitikoak. Pantailan Bilbo agertu zaigu bietan, barkatu. Ez dakit bestetan ere berdina pasako zaigun. Zientifiko-tekniko galdera batekin jungo gara. 113. galdera, 113. San Jose Jesuitak ikastetxea, eta hauek Durangotik handatoz. Mesedez, uno de los alumnos de San Jose Jesuitas de Durango. Mikrofonoa. Which is the aim of the laser project? Zein da laser proiektuaren helburua? A big question, laser now are invading every field. Galdera handia da hori, funtsezko galdera da. Izan ere, laserrak bazter guztietan baita daude. Ni oso zorioneko izan nintzen, 60ko hamarraldian agertu ziren lehen laserraiek, ezta? Eta ikaragarriak ziren, erraldoiak ziren, oso gauza konplexuak ziren, oso aparailu handiak izaten ziren fisikoki, eta laboratorioetan baino ezin genituen aparailu horiek eduki, fisikoki, hor arazo bat konpondu beharra geneukan, baina, egoerako bera egin zuen, aparailuak gero eta txikiagoak gertatu zitzaizkigun, fizikan gertatu oidan bezala, oinarrizko zientzian zerbait sortzena, kasu honetan argiaren eta materien arteko elkarrera egin hori. 1917an sortu zen hori, ikerketa lerro hori Einsteinekin, baina denboran aurrera egin ahala aldaketa nagusietako bat ekarri duena. Esango nuke gaur egun arlo ezberdinetan, esparru ezberdinetan aplikatzen dela laserra, ez dizkitzuet arlo guztiak aipatuko, nik ez dute horietan guztietan lan egiten. Adibidez, zenbait talde
fisioa lortzen saiatzen ari dira laser izpiak jaurtikez. Gure kasuan zer egiten dugu? Oso gailu finak erabiltzen ditugu atomoak manipulatzeko, erabiltzeko, askatasun arloak erabiltzeko hortik ikerketa arloetara biatzeko. Baina esan bezala laserrarena oso arlo, oso esparru zabala da. Ikertzailearen kasuan, ze behar du ikerlari batek? Kasu honetan, laserra erabiltzea, hobeto ulertu ahal izateko objektu kuantikoek nola funtzionatzen duten, adibidez atomoek, propietate ezoikoak edo arraroak bitxiak direnak azaltzeko, ez intuizioa zenaren arabera ulertzen ez direnak. Batzuetan laserrak laguntzen digu informazioa oso azkar, oso erraz trukatzen, edo materiaren egoera berriak ezagutzen, temperatura oso baxuetan lan egiten, beraz, gaur ez gara laserra bere horretan ikertzen ari, jakiteko nola funtzionatzen duen, baizik eta erabiltzen saiatzen ari gara laser hori tresna moduan, bide berriak urratzeko, galdera berriak ekartzeko, eta propietateak, fisika kuantikoaren propietateak ulertu ahal izateko. Colaboración con el instituto que dirige el profesor Cirac, estamos interesados en... Guk interesa dugu ikusteko elektroi batek batez besteko bizi esparrua zein duen, alegia zenbat denbora pasatzen duen inguru batzuetan eta besteetan, bazaleretan, reakzio kimikoetan eta bar, eta horretarako badago neurketa tresna bat, gaur posible da laserrari esker neurketa batzuk egitea, bilonesimaren, milesimaren mailako mailetan 10/-15 matematika ikasten duzuen ontzako. Pixkat uler dezazuen zer esan du horrek. Laserrak atosegundoen mailan lanean ari dira. Atosegundo bat, segundoarekiko da, segundo batek gizateriaren bizitzarekiko harreman horren pareko zerbait ditzateke. Eta nuik aipatu den horren hildotik, behin irakurri nion maserra aurkitu zuen ari, bera miretsita zegoen, ikusi zuenean zenolako aukerak ematen zituen aurkikuntza jakin batetik, eta bera nola sentitzen zen, adierazten saiatu zen. Berak esan zuen, kastore bat animaliotxo batek bezala sentitu zuela nola baite ibaianan bere lantxoak egiten zebilenean, eta ikusita ze hegazti hobeto esan da urte ikaragarriak, urjauzi ikaragarria ikustean Colorado kokainoietan, ez? Bera pentsatzen zuen nik ez dut hori egin. Jarraituko dugu, galdera orokor batekin. 76, garri galdera. Argi dago akats bat dagoela, denetan Bilbo jartzen du, badakit Bilbo gaudela, baina denak etzarete Bilbotikan etorri, Laudio ikastola, Laudiotikan etorriko zen. Orduan mesez, Laudioko norbait, altxatzeko. Para los dos. Errazalda ikerketa proiektu batean beste zientzialarekin talde lan egitea? The question is it easy to work with other scientists in a given project? Ea erraza den zientzialarekin talde lan egitea? Bueno, gaur egun ikerketaren esparruan funtsezkoa da elkarlana egitea.
gaur egun inoiz baina gehiago nazioarteko mailan taldean egiten den zerbait delako. Ikertzaileek eta zientzialariek orain bidaiatzeko aukera handiak dituzte eta horrexegatik ohikoa da, adibidez nire ikerketa taldean atzerritar asko ditugu, beraz esango nuke gaur egun ikerketa talde orokor bat dagoela nazioartekoa dena. Eta garrantzitsua da gure bizitzan denbora ematea gure buruari besteekin lan egiteko. Zer egiten dut nik? Niri adibidez ez gustatzen laborategi oso handi batean lan egitea 100 pertsonekin. Niri gustatzen zait talde txikietan 3-4 pertsonekin lan egitea. Baina uste dut bi ikerketa motak gerta daitezkeela. Zergatik ez? Eta elkarlanak ematen diguna da askatasun handiagoa. Oso aberasgarria delako besteekin lan egin ahal izatea, besteek beti ideia berriak ekar ditzakeelako eta horrek eragingo du gure lanaren aurrerapena, gure ikerketaren aurrerapena. Ideia berri horiek hobe dezakete batzuk egiten dutena edo batek akatsa egiten badu besteak zuzentzeko aukera ematen du horrek. Beraz, elkarlanak gauza onak ekartzen ditu. Elkarreragin horrek aurrera egitea dakarrelako. Eta horrek guztiak badu zerikusia beste gai batekin. Lehenik eta behin beharrezkoa da babes bat izatea, funtsak izatea, eta zer gertatzen da normalean gobernuek, herrialdeek badute epe laburreko ikuspegi bat, etorkizuna epe laburrean ulertzen dute. Eta horrek arazo bat dakar. Gobernuei izugarri gustatuko litzaieke guri funtsak ematea eta epe laburrean emaitzak ikustea, noski hauteskundeak 4 urteren buruan izaten direlako, 5 urteren buruan. Eta beraien ikuspegia hori da. Azken batean berriro ere aukeratuak izan dutelako hauteskundeetan, baina ikerketak ez du epe horretan funtzionatzen. Eta politikariei iruditzen zaie funtsak ematen ari direla eta funts horiek galtzen ari direla, inora joaten ez direla. Baina ez da horrela. Orain, ikertzen ari garen gaiak, ez direlako adibidez teknologiaren eta gailuen mundura helduko 20-30 urtera arte. Beraz, funtsezkoa da eta ikertzaile honek jakin behar dute ikerketa basiko hori edo oinarrizko hori beharrezkoa dela eta beharrezkoa da nahiz eta aplikazioak 20-30 urte beranduago heldu. Ikerketa zientifikoari buruz hitz egiten dugunean, batzuetan buruan izaten dugu duela 100 urteko zientzialariaren irudian etxean, ia bazkaldu gabe, ikerketan laborategian sartuta egun guztian, eta badirudi hori dela ikerketari buruz dugun irudia, ez da? Gaur egun aldatu egin da badago jendea laborategian egoten dena, ordu asko lanean ematen dituena, baina ekintza askoz ere sozialagoa da. Ezagutza munduan zehar hedatuta dago eta pertsona batek ikertzeko jo dezake beste lekuetan dauden pertsonengana. Oso ona delako pertsona horiekin elkartzea, ideia trukatzea eta partekatzea. Eta koentan utxik esaten zuenaren harira, oso ongi ulertu dezakegu funtsezkoa dela elkarrizketa eta elkarlana, horrek prozesua azkartzen duelako, ahalbidetzen duelako bide berrietara heltzea eta leku berrietara heltzea. Beti galderak eta erantzunak gertatzen direnean, zerbait ikasi dezakezulako. Normalean, elkarrizketa bat gertatzen denean, hau da, ez zarenean mugatzen galdera bakarrera edo erantzun bakarrera, orduan askoz gehiago ikasi dezakezu. Zientzian gauza bera gertatzen da, gu ikertzen ari garela, ikasten ari gara, eta norbaitek ematen digun erantzun batek zabaltzen du aukera berri bat gure buruan, eta horrek eragiten du erantzun berriak aurkitzea. Eta elkarrizketari gabe ez lirateke sortuko horrelako erantzunak. Zientziaren izaera nazioarteko horri buruzko datu bat aipatu nahi dut, biek aipatu dutelako nazioartekotasun hori, Euskal Herrian Donostia International Physics Centerren edo nanogunean
eta Itziarrek erratzen mara zuzendu nazala mesedez, uste dut momentu honetan 27 herritartasuneko pertsonak daudela lanean zentro hauetan. Hori hemen Euskal Herrian gertatzen ari da, ez da soilik gertatzen Parisen edo Muniken, Euskal Herrian ere dinamika horretan sartuta gaude, nazioarteko zientzian sartuta gaude, bere balioengatik eta loturengatik tresna oso erabilgarria delako eta batasun batera eraman dezaken tresna izan daitekeelako. Naiz eta iraganean egon diren zenbait gatazka, zientzian beti egonda komunikazio bat, beti egonda globalizatuta horrela esan badaiteke. Leku batean ona dena, hemen ere ona da, eta horrexegatik nazioartekotasun hori Euskal Herrian ere badaukagu. Horrexegatik bultzatzen zaituztet, nahi duzuen hori joan zaitezte kanpora, lekurik onenetara ez jarri zalantzan zuen burua, batek nik beti ikusten dudanean batek bere gaitasuna zalantza jartzen duela, badakit arrakasta izango duela. Bere gaitasuna zalantza jartzen ez dituenak zailtasun gehiago izaten ditu. 39. galdera. Galdera hau San Fidel ikastola, Gernikatikan, eta biei zuzendua dago. Who was your first physics teacher? Zein izan zen zure fisikako lehen irakaslea? But I think it's a very important point. In high school, Nire kasuan lehen aipatu dudan bezala funtsezkoa izan zen nik izan nuen fisikako irakaslea. Lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan garrantzitsua da izatea, jakimina pizten duten irakasleak izatea, grina elikatzen duten irakasleak izatea. Fisikaren kasuan ni zorionekoa izan nintzen irakasle oso onori unibertsitatean ere izan nuelako. Eta hor sartu nintzen kaslerren taldean, horren ondorioz. Kaslerrek kultura frantsesa eta alemana zituen, bi kultura hori biltzen zituen, latina ere ezagutzen zuen, Heisenberg irakurtzen zuen, edo mekanika kuantikoaren fundatzaile handiak irakurtzen zituen jatorrizko bertsioan, alemanieraz. Eta nik uste horrelako ezaugarria dituen pertsona batek, bi kultura, bi hizkuntza dituen pertsona batek normalean burmuin nahiko originala izaten duela. Beraien burmuinak ez dira hain linealak izaten, malguagoak izaten dira. Gogoratzen dut nola hitz egiten zuen Kaslerrek fisikari buruz, atomoi buruz, jolasa balitz bezala, egunerokotasunean gertatzen den zerbait bezala. Eta horrek niri asko lagundu zidan. Baina denok ez dugu hainbesteko zortea izaten. Eta nik zortea izan nuen eta grina elikatu zidan. Nik matematika irakaslea aipatu nahi nuke 8. mailan nengoen OH-on oinarriko hezkuntza zen horretan. Eta matematikan teknikaz gainera logika azterketa bat egiten zigun, teknika saltzen zigun, baina logika azterketa bat jartzen zigun. Eta bertan galdetzen zigun batek hau erosi du eta hau saltu du, horrelako ariketa jartzen zizkigun, edo tren bat hemendik ateratzen bada ordu honetan, horrelako ariketa jartzen zizkigun matematiketan, eta gero fizikan ikusi genuen benetan aztertzen zirela horrelako buruketak. Beraz, niri azterketa hori asko gustatzen zitzaidan astero azterketa hori egitea pentsarazten zidalako. Eta horrek eragin zuen niri fisika gustatzea, etzelako soilik ikasgaia bera, baizik eta pentsatzeko modu bat azaldu zidan irakaslea. Kafea edo beste galdera? Nik uste kafea egingo dugula, ezta? Pintxo garaia, oso ondo, eskerrik asko. Ordu erdiko atsedenaldi bat egingo dugu, eta laguntzaileek esango dizue, ikasleentzako daukazue 11etakoa, eta laguntzaileek esango dizuen non jasoko dezuen zuen poltsa. Ordu mesedez, atzekaldetik atera, baina irakasleentzako kafia dago, eta irakasleek nahi baldin bazue aurrekaldetik ateratzea zeate, eta gero denak elkartuko gea bertan. Ordu erdi bat, gutxi gora bera.
Bueno, bigarren zati hori hasiera emango diogu, pixkat atzeratu ingea, mundu guztiak argazkiak atera nahian. Aztu baino lehen, irakasleren batek hortikan galdetu dit, me preguntaban si vamos a dar certificados de asistencia. Sí, no os olvidéis, a la salida, pues cuando vayáis a entregar los cascos, y si no habéis cogido los cascos, los pedís a las azafatas y azafatos, os entregaremos los certificados de asistencia, que vayan los profesores y los recoja, ¿vale? Bueno, pues nada, jarraituko dugu galderekin, eta agian biografiko batekin, Pedro? 23. galdera, pregunta 23. Es el Colegio Santa María de Portugalete, me lo han corregido, ya no sois todos de Bilbao. Por favor, se pongan de pie. ¿Qué pensaste al dar... Ze pentsatu zenuen konturatu zinenean, zure arloko lana, zure arloa erabat aldatuko zuena aurkitu zenuela jabetu zinenean? Not always easy, when you... Ez da beti erraza gertatzen. Saiatzen gara ulertzen, behatzen aritu zaren hori, ez da, baina horrek denbora bat behar izaten du. Eta halako batean bai konturatzen zara zenolako aplikazio, zenolako garapen bide sor daitezken aurkikuntza horretatik. Denbora behar du, denbora ematen du. Izan ere, lehenbizi ziur egon behar duzu, ez zarela erratu. Beraz, hori ez tegu aipatzen, lehen une batean ikaslekin edo lankideekin, pixka bat danak komentzitu behar dituzu, behatu duzun hori, aurkitu duzun hori benetakoa dela. Some new application, some new development could... Gero bai, gero konturatzen zara aplikazio berriren bat etor daiteke hortik. Adibidez, laser bidezko hozteari dagokionez hasieran, konturatu ginen, ze nolako garapen etor zitezkeen hortik, etor zitekeen hortik. Aukera oso berezia izan zen. Saiatu ginenean temperatura neurtzen, ez usteko bat egon zan. Alegia, temperatura hori baxuagoa zen guk pentsatutakoa baino, guk aurre ikusitakoa baino, eta teoria bat geneukan, garai hartan hori ulertzeko. 100 mikrokelvin aurre ikusten zizkigun 10 ber minus lau kelvin gradu Kelvin. Hemen 300 gradu Kelvin ditugu, beraz temperatura oso hotza da, milioi bat bider hotzago kanpoko temperatura baino, beraz hor ez usteko bat etorri zen. Gehienetan esperimentu bat egiten duzunean ez da zuk uste bezain ondo ateratzen. Beraz, ikusten duzue hori ez usteko bat izan zela. Eta noski lan asko egin behar izan genuen, ulertu ala izetiko ze gertatzen ari zen hor. Alegia, nolabaiteko tresna berri bat edo prozesu berri bat aurkituak genuen, eta horrek ate asko ireki zituen, aukera asko zabaldu zituen. Ze hemen mikrokelvin batean kokatu ginen, eta horrek aukera askoz gehiago eskaini zizkigun, 100-tik batera. Gero bestelako mekanismo batzuk ere aurkitu ditugu, lurruntzea adibidez, hor temperaturak nanokelvinetara jetxi genituen, 10 ber minus 9 Beraz, ikerketa batean abiatzen zarenean, uste dut, esperimentazio egin behar dela, baina baita teoria ere, edo behintzat talde teorikoen eta esperimentalen elkarlanaren bitartez egitea komeni da. Ze, esperimento berri bat ulertzeko saiakera horretan, aurkikuntza berriak etortzen dira eta ulertu beharra dago horrek bide berriak irekiko dituela, eta hori benetan kitzikagarria da ikerketaren lanean, ez? Ikustea zeintzu diren aukera berri hoiek eta azkar batean saiatzen zera hori behatzen. La segunda parte de la pregunta. Galderaren bigarren parteari erantzungo diogu.
ze pentsatzen zenuen zerbait aurkitu zenuela jabetu zeinelean. Tira, askotan gertatzen da lan asko egiten dezula gai baten inguruan, ez duzu erantzuneko aurkitzen, baino konturatzen zenean, baietz azkenean baduzula erantzun bat, orduan oihukatzen duzu eureka lasterketa bat irabaztearen antzeko zerbait izan da. Bigarren partean esaten da, ez gero horrek zer ekarriko du. Bueno, behar bada, horrek ez dauka zer ikusia hondirik, ez dakigu horrek eragina hondiak ekarriko dituen, edo behar bada beste batzuen laguntzari esker edo lanari esker izango dituen eraginak eta bar. Anekdota moduan, historiotxo bat kontatuko dizuet. Nola Peter Solerrekin batera, lehen aipatu dizuet, Peter Soler, nola bururatu zitzaigun ordenagailu kuantikoak sortzen erekitzen hastea. Esan duan bezala, 25-26 urterekin estatu batuera abiatu nintzen, Peter Solerekin lan egitera, atomoak hozteko lanean jardu nuen orduan, atomoak eta ioiak hozteko prozesu horietan. Ioiak badakizu atomoa diela, hor elektroiak kendu diogun, eta orduan karga bat daukate, eta arraza da horiek atzen batea, kanpotik elektrodoak jarriz, eta orduan lortzen dugu espazioaren gune batean mugitzea iesi alde egin gabe. Eta ja behin atzeman da, hor bai laserraren bultzadari esker hozten dijoaz. Eta pixkate lan horretan ari ginen, hori aztertzen ari ginen, motivazioa alde batetik jakin mina zen, besterik gabe, baino bestetik baita ere implikazioak izango dituelako erloju zehatzagoak egite aldera. Kontua da, fisika kuantikoko gaiak eta teknikak aplikatu beharko genituela, eta konturatu ginen, gelditu atzematen genuen bezala, gero gauza bitxiak egin genitzakela ioi horrekin. Adibidez, 2 lekuetan balego bezala jokatu genezakela, ez? Oso gauza berezia da fizikarena, ez? Partikula bat 2 lekuetan egotea. Horretan lanean ari ginala, 1994 urtean, nazio mailako biltzarra handi bat egon zen, fisika atomikoaren ingurukoa, Boulder, eta, hango itzaldietako batera abiatu ginean, izlari ingles batek eman behar zuena. Urte hartan bertan, hilabete batzuk lehenago, informatikari batek aurkitu zuen ordenagailu kuantiko bat eraikitzen lortuko bagenu, lortuko genula, operazioak asko azkarrago egitea lortuko genuela. Hori zen aurkikuntza. Nik ordura arte enekin ordenagailu kuantikoei buruz ezertxo ere. Fisikakin kuantikoan lanaren nintzen, baina itzaldiaren ondoren, edo bukaeran, esan zuen izlariarrek, badakigu ordenagailu kuantiko bat bagenu gauza harrigarrak egingo nituzkela, baina ez dakigu nola eraiki, nola sortu. Eta nolabait hor beste akulu bat aurkitu genuen ikertzeko, ez, nola sortu ziteken ordenagailu hori. Orduan, jarri ginen pentsatzen, nola erabili ioi hauek, nola lortu partikula horiek 2 lekutan egotea ordenagailu tekniko horiek sortzeko. Hasieran, bazirudien, 2 gauzak ez zaudela lotuta, baina ezkenean obsesio moduko bat etorri zitzaigun gaiari buruz. Nik artean Europara bueltatu berren naukan, irakaslaretan ebilen, eta azterketak zuzendu berren nauzkan. Astebete besterik neukan, eta nire lankidorekin batera lanean jarritu behar nun, eta bera gonbidatuta zegoen Kaliforniako inguruan itzaldi batzuk ematera. Orduan, zer egin genuen? Napa balira eraman inun berak, bere otolean sartu inun, pixka bat gordean, 2 gelako gela batean, antxe lanean hasi ginen, itzaldi hoien ostean, gauean, gau eta egun lanean haitu ginen. Baina, hala ere, ez genuen erantzuna aurkitu, urtenbidea ez genuen aurkitu. Genekin, egiten ari ginen lan hori nolabait erabili beharra zegoela ordenagailu kuantikoa sortzeko, baina ez genuen une hartan bidea ikusi. Gaztela-Mantxara itzuli nintzen, irakasle nintzen leku hortan, eta pera estatu batuetako bere lekura, Koloradora itzuli zen, eta Innsbrucktik deitu zioten, bertako unibertsitatetik, eta urte hortako azaroan
idatzi zioten esanez, barkatu berak niri idatzi dian eta esan zian, bueno, elkartu behar dugu. Pixka bat, aztu genuen albo batera utzi genuen beste, lehengo gai hori, gai berri bati, ekin genion, eta hor sortu zen, nolabait bidea, ordenagailu kuantikoen bideo horretan. Ez, elkartu ginenean, benetan zoragarri izan zen, oso gauza atsegina eskerronekoa izan zen, ze ia apartatuta, baztertuta geneukan zerbaitetan abiatzeko modua aurkitu genuen oso pozik gelditu ginen egizateko. Baina tira, hori arazo askorekin gerta zitekeen, ez genekin horrek ze ondoriok zitzakeen. Aurrerago esperimentalistak hasi zian horrelako esperimentuak egiten, eta ideia horiek frogatu zituen esperimento jakin batek, eta orduan ja aurrera egiten jarraitu izan genuen, eta eragina handiagoa izan zen. Un dato a añadir que Wineline datorren urtean etorriko da Donostiara, argiaren urtea baita, beraz, danok Donostira. Hacemos una pregunta técnica, a ver qué nos responden. Pregunta número 78. 78 garren galdera. Politeknikoa, Zarauztikan. Zuen ustez, gizakia egunen batean, gai izango alda, denboran atzera naiz aurrera bideiatzeko? Bueno, hacia adelante sí, lo hacemos todo. Aurrera bai, hori egunero egiten dugu, ezta? Izan ere gaur egun ezagutzen ditugun fisika legei esker jauzi txikiak egin ditzakegu erlatibitate teoria nagusiaren arabera edo orokorraren arabera, esaten dut denbora desberdin mugitzen dela mugitzeko moduaren arabera. Hau da, hegazkinez bazoaz denbora zuretzat motelago igaroko da, oinez doan batentzat baino. Eta hori neurtu dezakegu, badaude erlojuak, horrelako fenomenoak neurtzen dituztena. Aldaketa oso txikia dira, horrelako bide desberdinei buruz hitz egiten dugunean, baina izango bagenu gaitasuna abiadura handiagoan ibiltzeko, adibidez argiaren abiaduraren parekoago den abiadura batean, orduan benetan ikusiko genuke guretzat etzela hainbeste denbora igaroko argi abiaduran arituko bagina, konparatuta denbora tarte berean lurrean geratzen den batek igaroko zuen denborarekin. Beraz, bada arazo kontzeptual bat dagoena, da kausalitatearen arazoa deitzen duguna. Demagun nik duela 100 urtera atzera botatzen dudala, aitona amonak hiltzen ditu dela, eta orduan nire gurasoak lirateke jaioko, ni ere ez, orduan nola da posible nik iraganera berriro buelta egitea. Beraz badago konsistentzia falta bat, eta horrek esan nahi du ez dela posible iraganera atzera egitea. Baina batzuk defendatzen dute badagoela hori ekiditeko modu bat. Deutschen arabera, unibertso ugari existitzen dira, hemen gauden bezala badago beste unibertso bat, eta gu unibertso horretan gaude beste leku baten eta beste zerbait egiten, eta teoriko honen arabera posible da iraganera pasatzea, iraganera bidaiatzea beti ere ni beste unibertsoan baldin banago, hau da, unibertsio batetik bestera igaroko nintzateke. Beraz, fizikan inoiz ezin daiteke esan, inoiz ez dela gertatuko, ez delako beste eremu zientifikoa bezalakoak. Zientzia fikzioa da, ez dut sinesten hori gertatuko denik. 73 garren galdera, 63. Galdera hau, Colegio San Pelayo, Ermuatikan. ¿Crees que vas a ganar mucho dinero con tu idea de los ordenadores? Ordenagailu kuantikoen ideiarekin diru asko irabaziko duzula uste alduzu? Ya está ganando mucho dinero, es el director del Max Planck de Garching. Pues no, es algo... Egia esan ez dugu patentatu, eta ez dugu patentatu arrazoi batengatik.
patenteak iraungi egiten dira, denbora tarte bat igarotzen denean, eta guk ez genuen espero ordenagailuak ordurako prest izatea. Beraz, noizbait baten batek lortzen badu ordenagailu horiek sortzea, uste dut horrek ekarriko digula onura handiagoa eta gogobetetasun handiagoa. Otra de tipo general, 45, 45. Muskizeko institutua. Gracias. ¿Existe colaboración entre los científicos de todos los Herrialde guztietako zientzialarien arteko elkarlanik ba aldago? Bai, noski. Bai, lehen aipatu dan bezala zientzia nazioartekoa da. Eta gaur egun ordenagailu modernoi esker eta emailari esker unean ideiak truka ditzakegu gure lankidekin batera. Nik uste dut orain geregizkoa dela, nik orain goizean laboratorioan sartu eta ordenagailua zabaltzen dudanean, batzutan etxigarria izaten da, mezu hori guztiak ikustea. Baina bestalde urruti dago norbaitekin lanean ari zarenean, oso eroso gertatzen da, era horretan idea trukatu alizatea, edo artikulu bate elkar hartuta idazten hastea, garrantzitsua beraz tresna hori. Baina behar bada, esperientzia pertsonal bat aipatu beharko nuke hemen, garrantzia handia izan zuena nire bizitzan, batez ere ikerketan abiatu nintzen garai hartan. Udako eskolak, deritzogun hoieta zerbait esan nuke, fizikan oso garrantzitsuak izaten dira, ezta? Frantziako unibertsitate sistema etzen oso ondo, gerra ostean, eta ez genitu horrelako ikastaro modernoak, baina emakume bati bururatu zitzaion Frantziar Alpeetako herrixka txiki batean eskola bat eraikitzea. Eta bertara 50 ikasle gonbidatzea. Erdiak frantsesak eta besteak kanpotik etorrietakoak, eta han elkartzea, fizikari honena, Pauli, Heisman, fizikari handienekin elkartzea. Eta, gazteok 2 hilabetean zehar 8 ordu ematen genituen lanean egunero, eta hori oso garrantzitsua izan zen. Ze horrela lortu bai genuen fisika modernoa ezagutzea. Eta horrek zerikusi zuzena dauka nazioarteko kolaborazio horrekin, ezta? Ze antzeuden gazte askok lan egokia eraman zuten, egin zuten, eta hortik lan batzuk atera ziren. Hau Espainian egiten da, Italian egiten da, udako ikastaroen bitartez. Nazioarteko eskola hoiei esker mundu zabaleko gaztek bat egiten dute, 2 aste hilabete ematen dute elkarrekin, eskola berak hartzen dituzte, eta eskola horiek oso garrantzitsuak izaten dira, ikasteko eta baita ere lankidetza prozesu horretan abiatzeko. Nik 55. urtean egon nintzen ikastaro horretan, eta Pauli handiago gogoan dut oraindik ez genion, ezertxo ere ulertzen, oso gauza konplexu ez hitz egiten bai zuen, baina liluragarria zen gizon ura ikustea eta entzutea, ez fizikari handi haren hitzak entzutea. Noski badira nazioarteko programak ere, diru laguntzak, bekak baditugu, Europako ikerketa kontseiluak ematen dituenak, horrek ere garrantzi handia dauka Europan, ze diru hori eskaintzen dio talde egokiei, talde honei. Eta Bizpahiru herrialdeko jendea elkar hartuta ari da lanean proiektu batzuetan, horrek garrantzi handia dauka, nola ez? Bai, nik uste elkarlana ezinbesteko dela gaur egun. Ze zientzian bat gehi bat ez dira 2, baizik eta 4, 8, 16, ideien munduan hori horrela da. Noski, gero behar dezu baita ere zure denbora eztabaidatutako gai hoietaz nork bere esparruan aztertzeko, horretarako denbora behar da, baina komunikazioa
ezinbestekoa da. Zertarako batez ere galdera nagusiak azaleratzeko eta nola erantzun asmatzeko. Bueno, mahaiburu naizen aldetik, nik ere zerbait galdetu nahi nuke. Oso ondo ezagutzen zenuten Benasqueko eskolaren sortzailea, eta hor nazioarteko kolaborazio elkarlana garrantzitsua zen. Bertan Pedro Pascualek lan egiten zuen, Claude eta Ignazioren laguna da. Berak lan eskerga egin zuen Benasqueko eskola hori sortzeko eta sustatzeko, eta zientzia komite ederra daukate, hemen gaudenok osatzen dugu, eta beste norbait ere bai. Diru faltan gaude, hori bai. Eta oso ideia ona sortu hortik eta arriskuan dago, bueno, nola baita aterako du gaurrera, baina zuetako batzuz ziurrenik ezagutuko duzue, zuzendari hori, ze Bilbon itzali bat eman baizun Higgs bosoiari buruz, Juan Ignacio, tira izenekin pixka naztutan nabil, baina tira, bueno, propaganda pixka bat ere egin nahi nuke. Zientziaren alde, betieran, anogune, DIPC, Euskadin egiten ari den lanari dagokinez. DIPC aurten hasi da, jarraitutasun bat izango duen lan bat. DIPC Schools, DIPC International School horiek martxan jarriko ditu, nazioarteko eskolak beraz, eta horietako lehena, edo bigarrena hobeto esan da, joan den udan egin zen, Miramar jauregian, aurrera jarraitu dugu horrekin. Ez Klodek aipatu duen lezuitzeko hori bezalakoa, hor 8 orduko lan hori egiten zan, eta gero beste aukera ematen dizura da Xamonin eskiatzekoa, baina tira. Hori neguan egiten den kasuetan. Esan bezala, DIPC ere jarri ditu martxan eskola hoiek, eta nolabait ikerketa eta irakaskuntza hoiek uztartu nahi ditugu, eta urte batzu barru seguru joango zarela. Utzi dazu beste zerbait ere eranztea. Udako ikastaro hoien babesari buruz zerbait aipatu nahi nuke. Norbert Ramsey oso garrantzitsua izan zen udako ikastaro hoiek garatzeko lanean, lehen aipatu dudan hori garatzean. Eta horrek OTAN-entzako aholkulari lana egiten zuen. NATO erakunderen aholkulari lan egiten zuen. Berak ikusten ze garrantzitsua zen eskola ikastaro, udako ikastaro hori, eta arek, diru laguntza bat eman zion. Eta lehizuz, diru hori gabe ezingo zan aurrera atera. Eta ikusten zuen ekarpen hori oso garrantzitsua izan zela. Beraz, diru kopuru txiki batek bide handia zabaldu daiteke. Beste adibide bat ere aipatu nahi nuke. Italy, which is called ICTP. Nazioarteko institutu asko daude, horietako bat Triesten dago ITCP, fisika teorikorako zentro bat da, Abdus Salamek sortu zuen, oso garrantzitsua baita ere, partikulen fizikan berak Weinbergerekin eta Glasorekin batera lehen Nobel saria eskuratu zuen. Eskola hori zoragarria da, 6 hilabete urtebeteko tarteetan lanean ari diren fizikariak biltzen ditu, beti ere fizika teorikoaren gaietan, eta oso garrantzitsua izan da leku hori herrialde ezberdinetako proiektu horiek abian jartzeko. Beraz, horrelako ideia batean, garapen bidean dauden herrialdei laguntzeko modu daukagu, zertarako zentro zientifiko garrantzitsuak sortzen laguntzeko. Eta udako leku horiek ICTP modukoek garrantzi handia izan dezakete hori lortzeko. 117. galdera. Koldo Michelena, Gasteiztikan, mesedez. Posiblea alda atomoaren zati azpiatomikoak harrapatzea eta hostea, eta horrela bada, horretan zabiltza lanean? Subatomic?
one part of the atom, I suppose the nuclei or the... That's a dream, to make cooling of nuclei, but to my knowledge... Hori ametsa litzateke. Dimentsio horietan hozteko gai izatea, oraindik ez dugu lortu. Orduan atomoaren abiadura ere moteltzeko gaitasuna genukela esan nahi lukelako. Uine linealaren luzera erabilita egin dira proposamenak hori lortzeko, baina momentuz ez dugu lortu. Badaude proposamenak ere erloju nuklearrak egiteko, trantsizioak egiteko, erloju horiek askoz ere zehatzagoak izango lirateke, baina oraindik ez da ezer demostratu. Beste zientifiko tekniko batekin, 102. Arizmendi ikastola, Eskoriatzatikan. Esaten duzun bezala, fisikoan kantikoan partikula bat bilekutan egon daiteke aldi berean. Nola gertatzen da hori eta non ikus dezakegu bere erabilpena? Sí, bueno, eso es lo que normalmente decimos los físicos cuánticos. Fisikari kuantikoek esperientzia bat azaldu nahi dugunean, fisika kuantikoaren ezagutzarik ez duen norbaitentzat, orduan azaltzen dugu partikulak bi leku desberdinetan egon daitezkela, baina errealitatea da fisika kuantikoaren arabera partikulak nortasunak galtzen duela posizioari buruz. Hau da, ez da partikula bat bi lekuetan dagoela, horrek bi partikula daudela esan nahi lukelako, baizik eta partikula hori ez dagoela, ez leku batean, ez bestean. Eta gure esperimentuetan ikusten dugu badirudiela bikoiztu egin dela bi lekuetan dagoela, baina horrek ez du esan nahi benetan bi partikula daudenik. Eta fenomeno bitxia da, fisika kuantikoaren inguruko ezagutza handirik ez duen batentzat, eta horrexegatik ez dugu espero ere aditua ezen batek ulertzea honek zer esan nahi duen. Gertatzen dena da partikula batek portaera izan dezakeela bi partikula balira bezala. Badaude analogiak hau azaltzeko. Eta behar bada baliagarri izan daiteke zer gertatzen den ulertzeko, baina kontu zibili bar gara hau beste testu inguruetara ez eramateko. Batzuk egiten dute fisika kuantikoaren interpretazio esoteriko bat eta esaten dute hainbat unibertso daudela. Partikula batek bere bizitza banatu dezake bi unibertsotan, eta unibertso batean gauza bat gertatzen da eta bestean bestea. Hori litzateke analogia. Zientzia fikzioko pelikula batzuetan ere ikusten dugu pertsona bat estena batean leku batean dagoela eta horrengoan beste leku batean dagoela, baina denbora tarte berberean. Desdoblatu edo bikoiztu egin balitz bezala. Partikula atomiko horiei, partikula txiki horiei hori gertatzen zaie. Banatu egiten dira, desdoblatu egiten dira, eta guk esaten dugu superposizio egoeran daudela. Eta hori dela eta ez daude zehaztuta partikularen propietateak. Desberdina direlako ezkerretara edo eskubitara dagoen partikula behatzen badugu. Zaila da fenomeno hau azaltzea, baina propietate hau oso desberdina da gure mundu makroskopikoan ez daudelako horrelako fenomenoak. Ez dugu inoiz ikusten hau gertatzen, orduan ezin dugu konparatu. Nik hau azaltzen badut ezin dugu argi eta garbi ulertu, ezin dugulako ikusi gure inguruan. Propietate hau aurretik existitu ez denez, eta edo ezagutzen ez genuenez, jendeak normalean pentsatzen du erabilera bat eman dakiokela fenomeno horri. Lehen adibidez mezuekin gertatzen zen, idatzi zidazten genitun, zaldiz eramaten ziren beste leku batetara. Gaur egun uginak erabiltzen dira horretarako, ez da? Lehen 30 kilometro orduko abiaduran bidatzen ziren mezuak, eta jendeari ez zitzaion bururatzen azkarrago bidaltzitzatekenik mezuak, zaldi azkarra horik ez zegoelako.
Eta gero, uin elektromagnetikoak aurkitu zituztenean, ikusi genuen mezuak bidali daitezkeela argi abiaduran. Eta gaur egun oso arrunta da guretzak mezuak hain azkar bidaltzea. Beraz, hori da adibide bat, gertakizun bat gertatzen da, aurkikunde bat gertatzen da, eta hori aplikatu egiten da. Beraz, gauza bera gertatzen da fisika kuantikoaren propietate hauekin, propietate bitxi hauekin. Partikula batek bi gauza egin baditzake aldi berean, superposizioan baldin badago, eguneroko munduan posible ez diren gauzak egin ditzakegu. Gaur egun zehazki, pentsatzen ari dira propietate horiek erabiltzea kalkuluak oso azkar egiteko. Partikula batek bi gauza egin baditzake aldi berean, bi partikulek lau egin ditzakete aldi berean. Lehenengo egon daiteke eskubitara eta ezkerretara, bi baditugu, biak egon daitezke ezkerretara, bi eskubitara, edo bat eskubitara eta beste ezkerretara, lau posibilitate ditugu. Eta orduan, lau gauza egin ditzakegu aldi berean. 3 partikula baldin baditugu, 8 posibilitate ditugu, 8 gauza egin ditzakegu aldi berean. Eta posibilitateak, superposizioak, hazi egiten dira modu esponentzialean ditugun partikulen arabera. 300 partikula baditut, bi 300 gauza egin ditzakete. Eta hori zenbaki izugarri handia da. Eta 300 partikulekin lortzen dugu unibertsoan dagoen partikula kopurua gainditza. Beraz, 300 hauei eskatzen badiegu zerbait egitea, lan egingo dugu partikula kopuru izugarri handia izango bagenu bezala. Eta hori da zuzen ere ordenagailu kuantikoek egiten dutena. Gauza asko aldi berean egitea eta esploratzea. Una pregunta quizás de tipo general. 59, Rogeita Meretzi, Ondar Batikan, Ondarrako Institutoa. Garapen zientifiko-teknikoek lehen eta hirugarren munduan arteko ezberdintasunak ez aldituzte areagotzen. Lehen munduko aurrerapenen eta aurkikuntzek zer eragin dituzte hirugarren munduan? I think above all is a question of education. These Oinarrizkoa esango nuke heziketa dela, hezkuntza dela. Edozein herrialderen lehentasuna behar luke izan heziketa, hezkuntza saiatu beharko luke bere ikastetxeak ahalik eta onenak izaten saiatu beharko luke, eta irakasle honenak eukitzen saiatu beharko genuke, gazten garuna pizteko burmuinoiek martxan jartzeko hori ez da erraza, batez ere zenbait herrialdetan, ze fundamentalismoa horren joera nabarmena izaten baita, eta hor zaila da, hezkuntza sistema egoki bat sortzea. Gure herrialdeetatik lortu beharko genuke garapen bidean dauden herrialde horiek aurrera egin dezaten heziketaren ikuspegitik lehen aipatu ditut, ez da nazioarteko eskola horiek, institutuak, udako ikastaroak, horrek guztiak lagun dizaieke. Orain urte batzuk, Frantzian adibidez, soldaduzko egin behar izaten genuen, jada hori ez da horrela, baina bitxia bada ere soldaduzkan zehar zenbait gaztek eskazezaketen exentzio moduzko bat eta bestelako kolaborazio lanak egin zitzaketen garapen bidean zeuden herrialdetan hain zuzen ere zertarako eta beraiek ezagutzen zuten espezialitatea. Esango nuke horrek oso ondo funtzionatu zuela Latinoamerikan, Afrikan eta bar horrela jarri baizien abian zenbait ikerketa zentro eta unibertsitatea. Eta esango nuke bide horiek egokiak direla. Baina ni pentsatzen jartzen naizenean zenbat diru gastatzen dan oraindik ere armagintzan adibidez. Benetan askoz modu egokiagoak leudeke fondoiek, funtsoiek inbertitzeko. Hezkuntza horietako bat. Bueno, badira zenbait
ekimen, ikerkuntzen edo aurkikuntzen berri emateko kimikan, immunologian eta bar, hirugarren edo garapen bidean dagoen mundu horri laguntzeko, elikagaien inguruan adibidez, elikagaien arloa izan daiteke horietako bat, lan hori fundazioek egiten dute, adibidez irabazi asmorik ez duten erakundek egiten duten lan hori, eta zientziaren ikerketa edo aurkikuntza askoren kasuan helburua izaten da dirua lortzea, eta horregatik askoz gehiago bideratzen da lehen mundura hirugarrenera baino, noski denok uste dugu eragin bat izate hirugarren munduan, baina ziurrenik hori ez da posible une honetan. Aipamen bat egin nahi nuke, Claude Tanucci esandako zerbait aipatu nahi nuke. Hirugarren munduak askoz eragin gutxiago, askoz onura gutxiago jasoko du. Baina oraindik heltzeko dauden arazoek askoz gehiago kaltetuko dute hirugarren munduri. Claudeen aipamen bat egingo du. Gutxi gora bera. Gizateriaren arazo nagusienak, adibidez gosea, energia, osasuna, inguruarekin oreka, edo intolerantzia, fundamentalismoa, horre guztiek kalte handiagoa egingo dio hirugarren munduari, eta Claudek esan zuen, bai Madrilen eta baita Donostian ere, berak esan zuen, hori ez dugu konponduko zientzia teknologia gutxiagoarekin, baizik eta teknologia eta zientzia gutxiagorekin, eta baita eziketa gehiagorekin. Uste dute hori esan zuela berak urrezko domina eman ziotenean, investigazio kontseilu gorenak domina hori eman zionean. Bai, hori horrela da, horrela da. Jaizagun horrera. Biografiko bat, zer kontatzen diguten. 12. galdera. San Viator ikastetxea, Gasteiztik. Si no hubiese podido estudiar física, ¿a qué se hubiese dedicado? Zirak aprender a dibujar para ser arquitecto, ¿no? Zirakek uste dut marrazten ikasiko lukeela arkitekto izateko, ezta? Bai, nik ingeniero izan nahi nuen, baina matematikak ere gustoko nituen, pentsatzen dut behar bada matematikaria izango nintzatekeela. I think I was attracted by becoming a doctor. Niri asko gustatzen zitzaidan medikuntza. Nire ustez medikuek zerekin funtsezkoa dute gizartean, eta horren inguruan pentsatzen dudan bakoitzean konturatzen naiz gero eta aplikazio zientifiko gehiago daudela medikuntzat. Tresneria, ekipamendua pentsa ezina zen duela urte gutxi batzuk. Kimika ere interesatzen zitzaidan, biologia eta esparrobek asko lagundu diote medikuntzari. Beraz, medikuntza oso esparru interesgarria eruditza zait, oso erakargarria. Gustatuko litzaidake nik ere nire ekarpena egitea gaixotasunak eta mina arintzeari. 11. Hau ere, San Viator ikastetxea, Gasteiztik. ¿Suspendió algún examen de física, química? Física, química edo matematika inoiz suspenditu altzenun, eskolan edo eta unibertsitatean? No. Yes, that happened. Bai, gertatu zitzaidan. Bai, niri gertatu zait hori. Ja, eman xehetasun batzuk. Bigarren hezkuntzako azken urtean, suspenditu egin baten bat, aizu, denoi gertatzen zaigu, ez da? Eta azterketa hori zuzendu zuen azterketa bazina zer? Suspendituko zenuke edo ez?
batxilergoko irakasle bat daukagu hemen, hainbesten denboran jarraitu duena eta ilusio berberarekin. Koen profesorearen lorpen handiena bere emaztea, ez? Bere emazte hori izatea da, ez da? Best achievement. Zientifiko batekin. 87, Beurko Institutua, Barakaldotikan. Nolakoak izango dira zure ustez etorkizuneko superkonputagailuak, 100 urte barrukoak adibidez? Bueno, esto es imposible. Si cualquier... Edo zer esaten dudala ere, erratu egingo naiz. Ez dago jakiterik eta historia behin eta berriz erakusten digu, imaginatzen genuenean zerbait modu batean gertatuko zela, beti modu desberdin batean gertatzen dela. Nik uste ordenagailu kuantikoekin ere gauza bera gertatuko dela. Gaur egun duten itxura, ez da etorkizunen izango dutena. Gaur egun prototipo txikia daudelako, ez daude ordenagailu kuantikoak bere horretan. Orain ikusi dezakegu funtzionatzen dutela, baina ez dira egiten eskala handian. Oraindik denbora behar dugulako kalkuloak egiteko. Ordenagailu hauetan dauden 10-15 atomoek emisio oso txikiak dituzte, 15 honekin egin dira saiakerak, mikra bateko distantziarekin, distantzia oso txikiekin. Milimetro bat ematen badiozu, 15 mikra, 15 milimetroko pareko hori lortzen da. Baina ioiak isolatu egin behar dira, aldi beren gauza asko egin ditzaten, eta horrexegatik ezin dute inolako elkarreginik izan, ez molekulekin, ez ezerrekin. Utxunea sortu behar da, ezin dutelako inolako interakziorik eduki. Ez fotoiekin, argiak itzali behar dira beraz, ez da ere eremu magnetikoekin, baldin badago irrati bat, emisioan, uin horiek ere eragin egiten diete. Eta horrexegatik ordenagailua isolatu egin behar da, inolako uin magnetikorik ere sarrez dadin, baina aldi berean, lortu behar dugu manipulazioa, superposizioak egin ditzaten ioiek, laserrak ere egon behar dira, eta laser horiek perfektuak izan behar dira. Laserraren kolorea edo polarizazioa ez bada guk nahi duguna, orduan superposizioak desagertu egingo lirateke, beraz munduan dauden laserrik egonkorrenak behar ditugu. Ez da erosten duzun laserra erabiltzea, baizik eta laserra erostea, egonkortzea, doitzea, eta horretarako guztierako elektronika tresna handia behar dira, utxuna egiteko kamerak, mailak, eta horretarako gaur egun behar ditugu 50 metro kuadroko laborategiak. Beraz, ordenagailu kuantiko baten prototipoa dagoen laborategi batean sartzen bazara, ikusten duzu nola sekulako ekipamendu elektronikoa eta lekua behar duzun 15 milimetro neurtzen dituen tresna horretzat. Prototipo txiki batentzat. Hori estrapolatzen badugu, pentsa genezake 15 ioi horietako 10.000 edo 1.000 behar badira, beharko genuke eraikin bat, futbol zelai bat, ordenagailu bat izateko. Baina badakigu teknologiak aurrera egiten duela eta gauzak modu desberdinetan konpondu daitezkela. Pentsa dezakegu ere adibidez badugula ohiko ordenagailuen adibide hori, hasi zirenean balbula oso handiak erabiltzen zituzten, orduan ordenagailu bat edukitzeko eraikin oso handia behar zuten, baina pixkanaka, transistorea adibidez lortu zuten txikiagoa izatea, gero eta txikiagoak izatea, eta horrexegatik izan ditzakegu gaur egun ordenagailu eramangarri txikiak, eta horiek badira askoz ere sendoagoak eta hobeagoak lehen zeuden ordenagailu handi horiek baino. Beraz, ziurrenik etorkizunean
izango dute itxura desberdin bat superordenagailuek, ezakigu noiz gertatuko den aurrerapen hori, gertatuko ote den, beraz zaila da jakitea nolakoak izango diren etorkizunen ordenagailu horiek. Galdera orokor batekin. 53, 53, Badaia Institutoa, Langraizo Katikan. Horratzean. Daude Langraizekoak hemen? Agian junitzaizkigu? Bai. Zein iradokizun emango zeniekete gure arduradun politikoei hezkuntza sistemaren inguruan? I think it would be, I am provocative, but I think it would be a good idea to... Bueno, provokatzaile jokatuko dut. Nik uste dut, ona litzatekeela gure politikariak behartzera laboratorio batean sartzen. Han egotera behartzea eta gurekin batera lan egitea. Frantzian adibidez, administrazio eskola nazionala dago eta politikari izan nahi dutenak ara joten dira eta burokrata onak izaten ikasten dute. Hor ez dute zientziari buruzko ezer ikasten. Baina esan nuke hezkuntza sistemaren barruan aukera izan beharko lukela, adibidez gero politikari izan nahi duten hoiek denbora bat eman dezaten, denbora tarte bat eta beraien heziketaren zati bat laboratorio batean eman dezaten. Naiz eta gero zientzialari izan ez, uler ditzaten zenolako aukerak, barkatu zenolako arazo dauzkaguna aurrean laboratorioetan, eta esango nuke hori hezkuntza sistemaren barruan egon beharko lukela horrek. Bueno, asko serioago hartzeko eskatuko nieke, lehentasun egitea. Gaur egun hitz egiten da hezkuntza baloratzeaz eta baino, bueno, hezkuntza ministerioa bigarren mailakoa da gaur egun. Eta hori aldatu beharra dago, lehen mailakora pasatu behar du. Gaur egungo hezkuntza izango da biharko ikerketa. Eta lehen aipatu dan bezala, politikariek oso unean uneko ikuspegi izaten dute, pelaurreko ikuspegi izaten dute, eta esango nuke, bueno, hori egokituko litzaiekela, lehentasun moduen ezartzea, eta bestalde iradokiko nieke dakitenei entzutea, adituei entzutea, ikusteko nola egin beharko litzateken gauzak aldatze aldera. Beste galdera orokor bat. 51. Laure Kastola, Loiutikan. While researching, did you consider the practical... Ikertzen ari zinenean, pentsatu altzenuen zein aplikazio praktiko izango zituen zure aurkikundeak edo besterik gabe zientzia hobetzeko egin zenuen? Researcher is happy when Nire ustez, ikertzaile guztiak jartzen dira oso pozik zerbait aurkitzen dutenean eta horrek aplikazio praktiko bat duenean, zelantzari gabe. Hala ere, pentsatzen badu zein da gure motorea ikertzaile bezala. Orduan noski ez da praktikoa gure akuilua, baizik eta jakimina, ulertzeko jakimin hori. Prozesu fisikoak ulertu nahi izatea, horiek eragiten baitute sistema bate funtzionatzea edo ez funtzionatzea. Orduan aurkitzen duzunean zerbait, orduan bai, pentsatzen duzu zein aplikazio praktiko izan dezakeen aurkitutakoak. Eta etortzen dira burura, aurkikundea erabil dezaketen aplikazioa, baina beti jatorria bultzada jakiminak ekartzen du.
laserrak, erresonantzia magnetikoak eta horrelako aplikazioak gertatu dira jakinminari esker eta oinarrizko prozesuak ulertu nahi izanari esker. Gure ikerketa institutoan oinarrizko ikerketa egiten dugu, funtsezko ikerketa egiten dugu eta funtsezko ikerketa horrek ez du eskatzen aplikazio bat egotea. Gure helburua ez da aplikazioak aurkitzea, baizik eta ikertzea. Jakinminagatik, fenomeno berriak ezagutzeko, baina zabalik gaude ere noski fenomeno horiek aplikatzeko orduan. Erabilgarriak izan badaitezke orduan noski irekita gaude horretara. Baliagarria baldin bada guk aurkitutako zerbait adibidez ekipamendu bat hobetzeko edo egiteko. Beraz, gure helburua bada ezagutzea eta menderatzea esparru mikroskopikoan gertatzen diren gertakariak eta fenomenoak. Noski, gure institutoan badugu Jentx irakaslea da zuzendaria Donostian egon zen, zuekin, Koentanujirekin batera, Nobel saria jaso zuen, frekuentzien orrazea aurkitu zuelako. Berak, hau espektroskopian lan egin eta gero aurkitu zuen, eta bere aplikazioa da atomoen propietateak hobeki neurtzea, ereduak erkatzea ahalbidetzen du ere teoriak egiaztatzea, ea konsistentzia ez dene beharra dinakoa. Horretarako balio du jakiteko ea zientziak, zientzia zehatza den nolabait esatearren. Berak ikusi zuen, berak aurkitutakoa aparatu batean, zezakeela, eta bere jakinmin horrek bultzatuta sortu zuen aparatu hau, Nobel saria jaso zuen, eta enpresa bat sortu zuen. Enpresa horretan orain 100 langile bitartean dituzte, doitasun handiko aparatuak saltzen dituzten neurketak egiteko, etekinak lortzen ari da honi esker, baina ikusten dugu berriro ere nola den jakin nahi izate hori eragiten duena pertsona batek horrelako bidea izatea. Eta aplikazio bat aurkitzea, eta gero hori saltzea. Jentxek funtsezko ikerketatik hasi aplikaziorako bidea egin zuen. Zientifiko tekniko batekin, 116. Txori Herri Institutua, Deriotikan. Is the universe really expanding Unibertsoa as Mr. Hawking claims? Benetan edatzen ari alda eta suntsitzeko bidean aldago, Hawkins jaunak dioen bezala. There are no experimental observation. Nire nahi zaitua, baino nik uste dut argi dago behaketa esperimental batzuen bera argi eta garbi unibertsoa zabaltzen ari da, hunditzen ari da, behar lukeena baina askoz azkarrago. Orain dela urte batzuk Nobel sari bat eskuratu zuten espansio horren berri jaso zuen taldekideek. Galderaren bigarren zatiari dagokionez, desegite destrukzio goera batera iritsikote garen, ez dakit naiz gai horri erantzuteko. Ez dakit inork hori esan duenik, desegin edo espansio horren ondorioz, bai beste arrazoi askorengatik, baina, danak gelditzen dira horre burutapen moduan. Baina, lehenbiziko zatiari dagokionez, azalpentxo bat eban nahi nuke, uste dut interesgarria dela. Fizikaren galdera irekia baita, unibertsitatean fizika ikasten duenean badirudi dana galdetuta dagoela eta dana egituta dagoela. Guk baditugu arazoak, fizikaren barruan badakigu zenbait gauza gaizki daudela. Horietako bat, unibertsoaren zabaltzea, hunditzea, espanditzea. Einsteinen
teoriak azaltzen digu nola mugitzen diren galaxiak, unibertsoa, eta atzera egiten baldin badugu ibilbide horretan, badirudi halako momentu batean Big Bang bat egon zela ondorioztatu behar dugula, ez? Eta hortik aurrera zabaltzen, handitzen joan zela. Eta guk espero genezake, lehergailu bat egon izan baliz eta hortik zenbait zati atera izan balira, gravitazioaren ondorioz elkar erakarriko zutela, eta esperoko genuke hori gero eta gehiago hunditzea, baino baitare galga basartzea hor. Orain abiadurak markatu ditzakegu galaxien artekoak, ezta? Eta hori mantsotu beharrean, badirudi gero eta gehiago azkartzen ari dela. Eta hori ez da ulertzen. Energia iluna deritzon zerbait egon badago hor, zeinaren ondorioz espansiori azkarragoa den, espero izan zitekeena baino. Eta hori da geratzen den erronketako bat, ezta? 21. mende honi dagokionez, hori jakin beharko dugu halako batean, ezta? Zer den energia beltz hori? Materia falta da, horregatik deitzen dugu materia iluna, behatzen ari garen materiak argia ematen du, eta unibertsoaren materiaren 5% besterik ez da. Josinetik esan duen bezala, galdera asko daude, eta horien erantzuna ez dugu ezagutzen, baina unibertsoa handitzen, zabaltzen dijoala, hori frogatuta dago, behaketa esperimentalaren ondorio da, bai ez dapen hori, beraz uste dute zientziaren azken urteotako garapenak egin duela kosmologia zientzia esperimental bihurtzea, satelite, koete bidezko behaketa, makina bereziak erabiliz egin den behaketa horri esker, gaur egun neurketak egin daitezke, kosmologiaren parametro ezberdinak neurtu daitezke eta kontrastatu daitezke, eta arazo asko ez ditugu ulertzen, noski. Eta unibertsoaren haunditze azkar horrek, bezalako beste kontu askok ere, galdera asko ekartzen ditugu. Horizonte berria dauzkagu, destrukziora bidean goaz, ez dakigu baino nienago ziur horretaz. Biografiko batekin. 25. Ategorri institutua Erandiotik. Zer sentitu zenuen Nobel saria irabaztean? Classical question every time. Galdera klasikoa. Zoriontasun handia, sentitu nuen noski etxean nengoen hitzaldi bat prestatzen, eta Estokolmotik deitu zidaten. Ez nuen espero egia esan, ostea behatua zegoelako, eta Bose Einsteinen kondentsatuak gero garatu zirenez, pentsatzen nuen Nobel saria Bose Einstein kondentsatuentzat izango zela. Beraz, izan zen sorpresa bat, xoka ere, baina noski zoriontasuna. Gero hala ere zurrunbilo bat eragiten du Nobel saria irabazteak, ez nuelako behar adina denbora, harremanetan jartzeko nire seme alabekin, bazkal ordua zen, kafetegian nengoen saiatu nintzen haiei deitzen, ez nuen lortu haiekin hitz egitea, ez anai arrebekin hitz egitea, ezin izan nien kontatu eta berehala laborategira joan nintzen, ACNN etortzekoa zelako eta izan zen sekulako zaparra da, elkarrizketa, kazetariak, ez nuen denborarik izan jantzi aldatzeko, jertxe gorri bat nuen, soinean eta iragarpen ofizialaren argazki guztietan jertxe hori daramat. Arropa informalekin ez nuen denborarik izan ez da jantziak aldatzeko. Gero noski, bada gazteentzat elkarlanean aritzen direnentzat eta laborategiko kideentzat akuilua eta baita ere pozik egoteko arrazoia. Hala ere bada zama handia eta hori esan beharra daukat, eskutitz asko erantzun behar direlako,
eta artikulu asko eskatzen dizkizutelako. Oso tentuz ibiltzeko momentua da saria jaso eta gero niretzat garrantzitsua delako irakasteko eta ikertzeko denbora izatea. Eta tentuz aritzen ez bazara, gal zaitezke prozesu horretan. Eta prozesu horretan arriskua dago eta da beti lanean aritza, hau da, ez gelditzea lana egiteaz. Eta hor oreka kritiko bat aurkitzea garrantzitsua da. Bueno, hori pentsatuta edo hori jakinda behar bada atzera bidaiatzeko aukera izango manu ezezkoa esango nioke, ez da, badelako amesgaiztoa ere, egunero eskutitzak bidaltzen dizkizute, galdera zoroak eginez. Ez dakit den zer moduz ari diren egiten, berbada idazkari oso ona izango dute, ez da? Ez galdera deia jaso eta gero Estatu Batuetara joan berri izan zuen hilabeterako eta horregatik telebista eta saio hauek ekidin ahal izan zituen. Arazoa da, zarela gelditzen, pentsatzen nuen 3-4 urte geroago, bultzada hau gelditu egingo zela, baina ez oraindik ere presio handia sentitzen dut sariaren ondorioz. Eta tentuz aritu behar naiz, behar bada 2-3 urteren buruan galdera bera egingo digu Ziraki, zer sentitu zen? Nos dijo un día que el gran peligro que existe de obsesión. Behin esan ziguten badagoela arrisku bat eta dela Nobel sariarekin obsesionatzea, batzuk obsesionatu egiten dira eta orduan zorion iturri izatetik tristura eta larritasun iturri izatera igarotzen da. Batzuk esaten zuten eskerrak ez dela ematen hil ondoren bestela bat ematek bere buruaz beste egingo lukelako. 127, Mungiako Institutua, Mungiatik. Ze temperatura behar dugu fotoiak geldiarazteko? Okay, I think according to the present theories, you cannot stop a photon. Gaur egungo teorien arabera fotoiak ezin dira geldiarazi, beti argiaren velozidadean abiaduran joango da, hori ezin daiteke aldatu, baina ziur nago literaturan irakurriko zenutela argi mantsoaren teoria zentrimetro gutxi egiten dituena segundoko, baina kasu honetan ez da bakarrikan argia, baizik eta argaizpi sorta bat eta atomo bidez zabaltzen dena. Eta hori zabaltze, hori propagazio hori da mantsotzen dena, ez du esan nahi fotoia bere di joaela abiadura horretan. Refrakzio indize altu bat da hor gertatzen dena, baina fotoi bat ezin da geldiarazi. Beti argiaren 300.000 kilometro segundoko abiatan zabaltzen da beti. Eta, Twitterren galdera gutxi jaso ditugu, espero dugu hurrengoan gehiago jasotzea, baina bat badago interesgarria, eta hori egingo dugu. Azken galdera bezala, eta gero Etxenike irakasleak laburpen bat egingo du hemen erantzun diren gauzak aipatuz, ez? Eta hauxe da Twitterren galdetu digutena, ¿qué es más importante para llegar a ser un investigador? ¿El talento o la constancia en el trabajo? Gaitasuna edo lana dira garrantzitsuago ikerketa lanean. I think you need all this quality. You need to be perseverant. Bai, ikuste dute gaitasun horiek danak dira garrantzitsuak, etengabe ekin behar zaio lanari, epe luzeko lan bat da, buru gogorra izan behar da, zerbait ulertzen saiatzeko, eta gainera denbora behar da, lan alde batera utzi, nolabait garunari atxeden emateko, eta batzutan, erantzun hortik etortzen da, noski lan asko egin behar izaten da, gogor lan behar izaten da. Of course, you have to discuss, to exchange ideas with people.
Eta nola ez ideiak trukatu behar dira besteekin, batera elkarrizketa ezinbestekoa da. Beraz, gauza guzti horiek kombinatu behar dira modu aktiboan ikertzeko. Gustatu egin behar zaizu, gainera gaitasuna behar duzu, noski, baina lana egiteko gaitasuna ere beharrezkoa da lan asko egin behar delako. Nik uste faktore horiek egiten zaituztela zientzialari on. Eta zortea ere beharrezkoa alda? Bai, beti. Good professor in school, good professor at university, good family. Bai, beharrezkoa da irakasle onak izatea unibertsitatean, familiaren babesa, faktore horiek guztiak garrantzitsuak dira. Zuek baduzue ja dena, irakasle onak, familia onak, ilusioa baduzue, ikusi duzue pertsona normalak direla, gure gonbidatuak eta lana eginda, buru belarri arituta, nahi duzuena lortu dezakezu, hori da lehenengo ondorioa, bigarrena, eta erabili nahi dut moderatzaile izatearen privilegioa, moderatzaileak laburpena egiteko privilegioa baitu 5-6 minutuz. Lehenengo ondorioa hori lan egiten baduzu beraio bezalakoak izan zaitezke, zientzia abentura bada, ondo pasatzen dute lanean, bigarren ondorioa, horrelako gertakizunak ez dira kasualidadez gertatzen, erakundeen nahiagatik gertatzen dira eta haien laguntzari esker, DIPC eta Euskampusi esker, DIPC-en badaude naziarteko langileak, Kristinak Igorrek ere lagundu digute, eta baita ere beste pertsona asko plana prestatu dute, Norak, Amaiak, Itziarrek, Nanoguneko Itziarrek, eta beraie prestatu eta filtratu dute gaurko gertakizuna. Galderak argiak izan dira, erantzunak ere bikainak eta oso argiak, eta aipatu nahi nituzke zientziaren balioak nazioartekoak direla, lehenengo puntu bezala, zientzia gizartea biltzen duela, bigarren puntu bezala, hirugarren puntu bezala, fundamentalismoaren aurka joan bar garela, horrexegatik da engarrantzitsua, da Euskampus eta Donostia International Physics Center, helburu horrekin sortu genuen. Ez zuten beste detaile bat, ez zuten patentatu haien aurkikundearen pozak eta uneak betirako irango duelako. Beraz, hori ere garrantzitsua da, guk eztabaidak izaten ditugunean ikasleekin beti aipatzen dugu genaren kasua. Batzuk gena patentatu nahi dute, eta norena da patentea, nori dagokio. Argiaren frakzioa egin zuenari, Thomas Youngi edo Maxwelli. Maxwell dio argia kasu espezial bat dela, zeini kriti, zeini dagokio patentea. Zientzia, humanismo modernoaren funtsezko parte bada, eta horrexegatik laburtu dezakegu zernudaren esaldi honekin. Guk aurkitutakoa guztion ondarea da, ez gutxi batzuena. Gizadiaren espirituak sortutakoa guztiona da, ez da gizaki bakar batena. Eta hildo horretan zijoan ere Zirakek emandako erantzuna, berak egindako aurkikundarena. Edorkizunari buruz ere erantzun du Zirakek, ez dakiela nolako izango den etorkizuna, baina ziurrenik ez dela izango bera pentsatzen duena bezalakoa. Zenbait anekdota aipatu nahi nituzke, Thomas Watsonek, IBM-ko zuzendariak, 5 ordenagailu zituela, 1979an, Digisonek esan zuen, ez daki zergatik nahiko luken batek ordenagailu bat izatea etxean. Edo Bill Gatesek ere, 840K nahikoa zirela esaten zuen, ez da, beraz, Lehai almiranteak Trumani esaten zion, bomba atomikoak ez du inoiz ez da egingo. Beraz, baditugu horrelako anekdotak. Mariskal Fock, bera oso ausarta zen, esaten zuen jostailu interesgarriak izan daitezke, baina inoiz ez dute erabilera militarra izango. Beraz, horrek ekartzen digu gora Nisborreko kontseilua, bertan esaten zuten ez direla etorkizuneko iragarpenak egin behar. Zer da garrantzitsua gaur egungo hezkuntza?
hori izango baita biharko edo etorkizuneko zientzia eta ekonomia. Hemen aipatu da, batzutan espletuzeki, bi irakaslek esan dute, zientziak aurrera ingo badu galderak behar direla, galdera berriak sortarazten baitituzte, erantzuten saiatzen garenean, eta erantzun den galdera batek laguntzen du urrengoa finago egitera. Energia konserbatzeko legea, ignorantzia babesteko legea ere aurrera emateko balio du, ignorantzitik jakitera nolabait pasatzeko bide hori. Bueno, Igorrek ezagutzen ditu nire esaldi guztiak, askotan aipatu izan baititut nire hitzaldietan, baina bai hau bai ignorantzitik jakintzarako pase hori. Ezagutzaren bidean aurrera egiteak ematen duen ondorioetako bat da, gero eta gutxiago jakitea, gero eta ignorantzia gehiago ekartzea horrela aurrera egin dezakegulako. Medikuntzari ere referentzia bat izan da, nik askotan aipatzen dut, ni unkitu egin nintzela, 19. mendearen amaierako Rowandek egin zuen hitzaldi bat, esan zituen hitzak, oso hunkigarria izan zen. Bera galdetuzun, zergatik ona datorren medikua gaiden soilik emaztearen sufrimenduaren berri emateko hil behar duelako. Eta erantzuna da, ba ignorantzia ez jakintasuna. Berak esaten zuen, gorputza oso konplexua da, baina espero dezagun urrengo mendearen amaieran, ni bezalako aita batek ez sufritu behar izatea, ignorantziak ez jakintasunak oztopatzea sendatzeko bide hori. Pentsa garai batean ebakuntza bat zertzen, diagnosia bera, ez da, zenbat aldatu den. Mobila mugikorrani beti izaten dut, gure aitona Nafarroako belazetan zebilela, hori izango zen, berak gehien harrituko zuena, ez da, horrek esan nahi du, zientziak asko egin duela aurrera, horrek ez du esan nahi kritikatu behar ez denik, eta erantzuna behar ez dituenik, eta gero... Hay que señalar una cosa que ha surgido aquí. Siempre cuando uno es joven se enamora... Eta gero amaitzaldera edo gazteak garenean maitemindu egiten gara. Adibidez, zientzialari gazteek normalean sistemak izaten dituzte kutxunak, adibidez Higgsen bosoia edo. Eta egia da, badago Ziraken mundua, Koentan utxiren mundua, baina hori materia guztiaren 100% da. Badago materia iluna, baina badaude ere atomoak, atomoen elkarreragina eta horiek sortzen dutena, eta hori oso ederra da. Baina Dekloek esaten zuen materia da benetan garrantzitsua dena. Baina nik gazteei gomendatzen diet ez maitemintzea muturrekin, eta amaitzeko esango dut neska oso atsegin baten esaldi bat, berak esaten baitzuen. Neri maitemintzen hauena astronomia da, zulo beltzak eta abar. Eta nik dola minutu batzu kafean esan diot, ezakit oraindik hemen dugun, astronomiaz maiteminduta dagoena, bai, hortxe, neska honek esan dit. Eta nik orduan erantzun diot, ez altzaizu beste zer gustatzen, ikasi beste gauzak, ikusi beste gauzak zerbait erabaki beharrean. Eta zeni bai, baina biokimika ere asko gustatzen zait. Baina gero berriro ere damutu egiten zen eta esaten zen, baina astronomia guai dago. Ez? Beraz, zientzia guaia da, hori bere ikasle honen horrez. Bueno, eta bukatzeko, bereiek izan dira hemen protagonistak, baina zuek gabe topaketa hauek ez dira egiten. Beraz, mesedez eskatuko nahi dizuegu denak etorri honea gora, eta zuek denokin argazki bat nahiko genuke. Mesedez, igo
subid todos al escenario y sacaremos todos una foto, pues esperemos que no se hunda. Hemen atzetikan, argazkilari alboran dago. Errimatuta, bestela ez du balio. Osea, hasi pentsatzen. Una particolarità in su questo.